Hasiko gare. Bueno, arratsaldeon guztioi eta hasiera emango diogu gaurko osoko bilkurari. Lehenengo puntuan 2022ko martxoaren 10ko bilkurari dagokion akta laburra irakurri eta onartzea. Aktaren gainean ez baldin badago ezer onartutzat ematen dugu. Bigarren puntuan xehetasun azterketa behin betiko onartzeko proposamena etxe txikiak kalearen lauan dagoen eraikineko eraiskinari dagokiona Dunixe Arroyo Mondragon andreak aurkeztua. Tokiko gobernu batzarrak 2022ko otsailaren 10ean erabaki zuen hasiera batean onartzea etxe txikia kalearen xehetasun azterketa. Jendaurreko epean ez da alegaziorik aurkeztu. Xehetasun azterlanaren helburua da etxe txikiak lauan dagoen eraikin eranskinaren kokapena eta profila berrantolatzea. Horiek horrela hirigintza ingurumen eta mugikortasuneko batzordeak honako hau proposatzen du. Bat, behin betiko onartzea etxe txikiak kalea lauan dagoen eraikineko eranskinari dagokion xehetasun azterketa. Bi, behin betiko onartze hori Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea. Interbentzioak? Ez, ba onartuzat ematen dugu. Hirugarren puntuan, antolamendu esparru 2019, Fagor San Andres esparruko plan berezia behin betiko ontzat emateko proposamena. AE 2019 Fagor San Andres esparruaren hiri antolamenduko plan berezia tramitatzeko prozesuan, ekimen berri kudeak eta enpresak hirugarren dokumentu bat aurkeztu zuen, behin betiko onartzeko, zeinetan aldaketa batzuk proposatzen zituen. Agiri hori jendaurrean erakutsita, hartarako emandako aldian alegazio idatzi bi aurkeztu dituzte. Urialdeona SL eta Fagor Arrasate kooperatiba enpresak. Alegazioen erantzun txostena krean kooperatibak eta udal zerbitzu teknikoek egin dute. Ekimen berri kudeak eta SL sustatzaileak azken dokumento bat aurkeztu du. Eta barne hartzen ditu baietzi beharreko alegazioen ondoriozko aldaketak. Egindako aldaketek ez dakate funtsezko aldaketarik esparruaren barne antolamenduan, eta beraz, ez da beharrezkoa jendaurrean jartzeko beste epe bat irekitzea plana behin betiko onartu aurretik. Horiek horrela, hirigintza ingurumen eta mugikortasuneko batzarrak onarko hau proposatzen du. Bat, jendaurreko tramitean egindako alegazioei erantzutea eta ondorioz, aintzat ez hartzea edo zestea abi A3 B1 B2A alegazioak, eta aintzat hartzea edo onestea A1 B2B gisa adirazitakoak. Bi. Behin betiko onartzea AE 2019 Fagor San Andres esparruaren hiri antolamenduko plan berezia. Sustatzaileak aurkeztutako azken dokumentuarekin bat etorriz. Hiru. Dokumento horren ale bat bidaltzea Gipuzkoako Foru Aldundiko lurralde antolaketako departamentuari. Gorde desan dagokion erregistroan. Lau. Indarrean sartu dadin behin betiko onespen erabakia eta planaren hirigintzarauak argitaratzea Gipuzkoako aldizkari ofizialean. Gainera, behin betiko onartzeko erabakia argitaratuko da Gipuzkoako lurralde historikoan edapen handiena duten egunkarian edo egunkarietan. Puntu hontan badago interbentziorik. Ez baldin badago, onartutzat ematen dugu eta laugarren puntuan 2022ko araudi plana aldatzea. Udal plenoak 2022ko otsailaren 1ean egindako bilkuran besteak beste 2022ko araudi plana onartu zuen. Oraingoan jarraian zehazten den ordenantza proposamena eginda 2021ko araudi planean sar dadin. Lehenengo aldaketa Arrasateko 1/2021 udal ordenantzarena aparkatze eta igarotzen mugatuko sistema arautzen duena, TAO sistema. Horiek harrela, barne antolaketaren batzordeak honako proposatzen du. Bat, 2022ko araudi plana aldatzea, bi, aldaketa udal web orrian erakusgai jartzea. Puntu honetan, badago interbentziorik, bai eba? Bai, naiz eta aldaketa batzuk logikoak iruditzen zaizkigun, adibidez gremio eta mugikortasun urriko aparkalekuen aldaketak, ez gaude ados gobernuaren egiteko moduarekin. Aipatzen duzue kontsulta publikoa, zergatik ez zenuten herritarrak informatu epe hau zabaltzen zenutela,
erabaki hau aurreko plenoaren urrengo egunean hartu zen, eta zazpi eguneko kontsulta publikoa iraki zenuten inor abisatu gabe. Eta gainera legeak zabalago bat eskatzen duenean. Bazen ekiten eragin taldeak erregistroa egin behar zuela, plazik horrela esan zuelako plenoan, eta zuek plenoaren urrengo egunean hori erabaki hau hartu eta inori komunikatu gabe. Esatea ere, plazi egon dela azkenengo lau plenoetan eta gaur ez dela etorri osasun arazo bat tarteko eta hemendik besarkada bat bidali nahi diot. Eskerrik asko. Bas interventziorik, Maider? Bosketa eskatzen dugu, atzaldeon, barkatu. Bosketa eskatzen dugu. Bai, Anuska? Bai, lehenik eta baita batzen gara zure hitzetara ebaguin eta Plazi García Andrea gaur hitza eskatua zeukan hemen osoko bilkura honetan hitz egiteko eta baita espero dugu bero osasun arazoak harinak izan daitezela eta gure artean egondarin bera nahi duenean. Eta esatea, uste eta batzorda baita adierazi zaizula, baina araudi planaren aldaketa honetarako ez dakit dau zarata bat, ez dakit zerena dan. Igual da nire, horrein bai, ez telefonoa da, itzaltzen dut. Vale. Eta bai esatea, araudi planaren aldaketa hau egiteko, badakit gero datozela ordenantzan aldaketak urrengoko puntua, baina bai esatea, araudari. Bai, horrein, ez. Bai, oin bai. Ontxe bai. Bai gaitzea, araudi planaren aldaketa hau egiteko prozesu administratibo guztiak legea guztiz betez egin direla, guztiz betez. Besterik ez. Eta onartzen dugu EH Bilduren bozeramaileak eskatu duen bozketa. Ja, bitartean bozketa bai, ez? Eskuak jasotzea zelan dan, bozketara pasatuko gea. Puntuaren alde, puntuaren aurka, abstentzioak. Hamabi baiezko, ezezko bat eta 8 abstentzio. Onartua gelditzen da, 6. puntuan 2022ko lanpostuen zerrenda aldatzea. Barkatu. 5. puntua, Arrasateko 1/2021 udal ordenantza aparkatze eta igarotze mugatuko sistema arautzen duena, eta hau sistema lehenengo aldaketa hasiera batean ontzat emateko proposamena. Udal plenoak 2021ko martxoaren 2 egindako bilkuran erabaki zuen behin betiko onartzea Arrasateko 1/2021 udal ordenantza. Aparkatze eta igarotzen mugatuko sistema arautzen duena eta sistema. 2021ko abenduaren 4 indarrean sartu zen. Indarrean sartu ostean, hainbat kolektibo eta herritarrek kexak eta ezinegona adierazi dute. Horren aurrean, ordenantzan aldaketak egitearen aldeko jarrera hartu du udalak. Hirigintza ingurumen eta mugikortasun batzordeak aldaketa horren irizpideak finkatu zituen. Jarraian, kontsulta publikoko izapidetza ireki zen, herritarrek aldaketen izapideen araberako ekarpenak egin zitzaten. Ostean, hirigintza ingurumen eta mugikortasuneko batzordeak hasierako irizpideei beste batzuk gehitu zizkien. Ordenantzaren lehengo aldaketak eragina dauka 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 eta 47 artikuluetan. Eta 1, 2 eta 3 eranskinetan. Horiek horrela, hirigintza ingurumen eta mugikortasunaren batzordeak honako proposatzen du. 1. Onartzea hasiera batean, lehengo aldaketa Arrasateko 1/2021 udal ordenantzarena aparkatze eta igarotzen mugatuko sistema arautzen duena, TAO sistema. 2. Jendaurrean erakustea aipatutako ordenantzaren aldaketa hori, 30 egunean,
Iragarkia Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzen den egunetik hasita. Interesdunek bidezkotzat jotzen dituzten alegazioak eta iradokizunak egin ditzaten. Alde berean, ordenantzaren aldaketaren testu udalarik web horrian ikusgai jaegongo da. 7.85 legeren 49. artikularen azken paragrafoan ezarritakoaren arabera, jendaurreko erakustaldian, erreklamaziorik edo iradokizunik aurkeztu ezean, behin betiko onartutzat joko da ordenantzaren lehengo aldaketa, udalbatzarrak akordiorek hartzeko premiarik gabe. Interbentzioak? Eba, edo Maider, berdin da? Bai, TAO sistemaren eredua justifikatzeko orain arte astikerren parte hartze prozedura erabili duzue. Aurreko plenoan eskatu genuen mozio baten bitartez aldaketak parte hartzarekin egiteko, eta aurka bozkatu zenuten. Pleno honetara aldaketak ekartzen dituzue. Aldaketen artean ere TAO sistemaren beste kale, portal batzuetara eratzen duzue. Nire galdera da, herri guztian jarri behar duzue TAO sistema? Zeintzuk dira irizpideak? Kaleak, atariak edo auzoak? Zein da irizpide atari bat TAO sisteman sartzeko? TAO sisteman eskatzen duenari bai eta TAO sistema kentzeko eskatzen duenari ez? Guk aurka bozkatuko dugu, baina galdera hauek ber gobernuak erantzun aldituen. Eskerrik asko. Maider? Saber erantzun behar dozuen edo ez? Itza eskatu duzu lehen horregatik. Bosketa eskatzen dut, eta, bueno, apur bat, ebak esaten dagoenaren hildotik, ba, bueno, guk aldaketa batzuen aldekua gara, baina gertatzen ari dana da, eta hor sistemaren inguruan, ba, desorganizazioa handixa erakusten ari garela herriari. Ba, bueno, ba, alde batetik ordenantzak aldatzen direnean, parte hartze prozesuak beharrezkotzat ikusten duzuelako batzuetan eta beste batzuetan ez. Torri da ona eragile talde bat referendum bat eskatzen eta galdera batzuk egiten eta zaizkio erantzun. Aldi berean, Erguineko auzoak erreferenduna eskatu du, erreferenduna egin du eta gainera udaltzaingoa eta legitimidade punto bat eman jako udaletik, harik alegazioak ekarriko dituzte orain. Orain ordenantza aldatzen da, alegazioak batzuk kontutan hartzen baldin badira eta batzuk ez, guk ez dakigu, guk adibidez oposizioak ez daki ze alegazio mota egin diren, guk ez dugu informazio hori euki. Eta ez dakigu zeintzuk hartu dozuen kontutan eta zeintzuk ez dozuen hartzen kontutan. Demagun, erreferendun horri baliozko balioa ematen jakola. Orduan zer gertatuko da? Hemen erreferenduna herri guztira zabaltzea eskatu dutenei. Danok erreferendun, oza, herri guztian erreferendun bat egiteko aukera egongo da? Berriz ere ordenantzak aldatuko dira? Parte hartze prozesu bat egongo da gero hostien ere bai? Hor, gertatzen ari da, desorganizazio izugarria gai honen inguruan. Eta apur bat galduta, zer erizpide, logikoki, zuk esan duzun bezala nuska, legala da, egiten ari garena, falta jakuna, ja, ilegala izatea. Baina bai, eskatuko geukela, zeintzuk dien irizpideak, eta zeintzuk dien helburuak, gobernu honen helburuak, eta hor sistemarekiko. Ze kontrako tasun handixa dau, batzuei eskakienien erantzuten, beste batzuei esaten jakienien referendunik ez dala egongo, auzo baten referenduna egiten danean, parte hartze prozesua erabiltzen danean momentu baten bai, baina beste baten ez, eta orduan, holan jarraitzu behar baldin badugu, datorren urtera arte, nahiko hori ez, organizazio gutxi erakusten ari gara herriari, eta nahasmen handixa gertatzen ari da gai honekiko. Horregatik gu abstenitu egingo gara. Anuska? Bai, bueno, arratsaldeon, lehen hitz hartu dut eta korrika eta presaka uste dut ez dutela ez den arratsaldeon esan maikide guztioi eta baita osoko bilkura honetara gerturatu zeraten jaun andre guztioi arratsaldeon. Bueno, benetan, gai honekin, Agüin Andrea, benetan hiri harritzen nauena, benetan da zure koherentzia falta, zure taldearen koherentzia falta gai guzti honekin. Ja, ezke behin eta berriz, badakit askotan gero egosten zaigula udal gobernu honi edo niri, zuzenean,
gainera egiten didazuten ez bideo hoiek eta bideo horretan jartzen dezute baixilinagoen momentutan, baina hitz egiten dudan momentuak eta uste nahiko hitz egiten dutela, pero nahuetan hori ez da zuten ez ateratzen, hori ez da ikusten eta ez da entzuten. Baina behin eta berriz errepikatzen ari gara pleno honetan 2021ko azarotik, behin eta berriz errepikatu dugu diskurtso berdina, relato berdina, guk betik izan gara koherente guzti honekin. Zertan egondan koherentzia guzti honetan eta behin da berriz komentatu dut. 2018ko mugikortasun planean, zorrektan baita egonda mugikortasun planean, orduan Eva Buin Andrea, zuk mugikortasun planari baiesko borobila eman zenion honi. Baiesko borobila. Eta gaur, ekarri dut gainera, 68. puntua, erdera ziruko irakurriko dut, batez ere, itzultzaientzako errasteko eta hemen dauden pertsona guztiak arazo gabe ulertu dezaten ondo, non, ja orduan, 2018koan, otari baiezkoa esaten zitzaion, eta esaten zitzaion era honetan. 5. puntua, gestión del aparcamiento. La gestión del aparcamiento de vehículos privados es un reto complejo que tienen que abordar los ayuntamientos. Tratar de reconciliar el beneficio individual de los usuarios de los vehículos privados con los costes sociales del conjunto de residentes. Además, el aparcamiento es un elemento de capital importancia en la correcta planificación de la movilidad. Ya aurreko usten zan, eta horrela bozkatu zan baiezkoa, non arazo baganeukan eta izan dugu betik herria honetan aparkamenduarekin. 5.1, regulación del aparcamiento en calzada. En consonancia con las medidas propuestas en capítulos anteriores, la regulación de la oferta de aparcamiento en calzada acontece una labor importante con tal de promover los desplazamientos en modos más sostenibles y pacificar, pues, el tránsito en el núcleo urbano de Arrasate-Mondragón. Se horra askotan eman de gudatua, dauzkagula, 13.000 kotxetik gora erroldatuta, 5.000 kotxe egunero sartzen direla, eta hor betik izan gara konstiente aparkamentuetan arazoa geneuzkal Arrasate. Eta jarraitzen dut. El principal problema de déficit de aparcamiento residencial se encuentra en el centro, especialmente las secciones que bordean al casco histórico, que es la zona por la que se desplaza el tráfico de agitación cuando busca aparcamiento lo más cerca posible del centro histórico, lo que provoca el déficit. Eta esaten du. A continuación, se realiza una propuesta de nuevo sistema de regulación del estacionamiento AUDA-OTA para algunas zonas de Arrasate-Mondragón. Eta ya, ezartzen ziren, orduan, dokumentu honetan, 2018an, non Eva Buin Andrea zuk zuzenean baiezkoa bozkatu zenuen, plazas de rotación. Hemen, la zona 0, mapakin eta dana, La zona 0 amplía su radio pasando a ser la zona y ordenanza que regularía todo el aparcamiento alrededor del casco antiguo y zonas de Vizcaya Tórbida y Alday Kalea. La zona 1, que actualmente es la zona que más aparcamientos regulados tiene, ampliaría su área, incluyendo las zonas de Munar y de Erguín. Y se propone la instalación de una nueva área en la zona OTA 2, que regularía la zona de San Andrés, donde actualmente hay numerosos problemas de aparcamiento. Guztiau, 2018an onartua zugatik. Gero gertatu da, eta hau, onartu genuen. Alderdi guztiok onartu genuen, eta ja, mugikortasun planan onartzen zan, taoaren, otaren beharrezko otzar arrazetan. Eta ja, ezartzen ziren, aurreikusten ziren, bai guneak. Aurreikusten ziren, eskubide ezberdinak tiketei. Eta jarretuko dugu. Eta hortik eratagora zer pentsatu genuen, bueno? Hau onartuta da, udal gobernu honek etxeko lanak egiten ditu, eta esaten dugu guazen, taoa martxan jartzen, eta horretarako zer egiten da. Egiten dana da, prozesu parte hartzaile bat. Eta egonda betik prozesu parte hartzaile bat. Hilabeteak, 8, 9 hilabete, egia da pandemiak erdian harrapatu gintuela. Prozesu bat non, 7 bilera ireki egin ziren, eta hau behin da berriz esan dute, 2021ko azaroan, 2021ko abenduan, urtarrien etzan plenorik egon, eta orduan ez nuen esan. Otsailean, martxokoan ere ezin izan dutzen egon. Guztietan esan dut. Prozesu partartzailea egon da, 7 bilera ireki. 525 pertsonatik gora arrasatear egon ziren. Webgune bidez, 160 ekarpen, paperetan beste 200. Eta egin zan asan,
ekarpen guzti horrekin, orduan, prozesu parte hartzaile honetan erabaki zan, metodologia bat aukeratu zan ausasko talde batekin lanketa bat egiteko. Eta hortik urten zan, hau, TAO sistema aurrikusitzen zan lehenengoko eredu bat. Eta hori baita, osoko bilkura honetan, egon ziren bi bilera. Herritarrei azaltzeko, ustailean, hemen, ustaiak 22an, egon ziren bi bilera. Hau da berriz, herritarrei azaldu zitzaien. Eta horren ondoren ere, etorri ziren gainera, alegazio gehiago, ekarpen gehiago, Aldaiko auzoa ustedes hartu zarela orduan, ostean, hau da guztionekin zer esaten ari naz. Guztionekin esaten ari nazena da, Agüin Andrea, zuk, 2018an esan zenion baiez mugikortasun planari. Mugikortasun plan horretan, ezartzen zen TAO sistemaren beharra. Gero, urtetan, ez dezu ez erreferendum hitz hori, ez da inundik inora gertu. Erabilida prozesu partartzaile bat, ez da inundik inora gertu. Noiz agertu da referendum hitza, onartu egin danean, ota hau, ordenantza onartu danean. Non zuk, daukazu adur, erantzukizuna, mai honen bueltan gauden bezala, eta zagutzen dezu, eta badakizu ordenantza bat onartzen danean, kontratu badagoenean, orduan ezin daitekela atzera egin. Eta orduan, 2021an baita, uste dut gainera zuk ere plataforma honetan eragin, uste plataformaren horregin zuten idazke bat ia 4.000 sinadurekin, eta erantzun zitzaien orduan baita, ez noa berriz irakurtzera, erantzun hemen daukatez, zeitzu uste eta burritxu nahi gaur horri guztiak irakurtzen. Eta orduan erantzun zitzaien, etzala posible, ja kontratu bat dago, prozesu guztia martxan dago, eta egon da, urtetan egon da, Agüin Andrea, urten zinen hasiera batetan esaten baietz. Gero esaten zenun, ota ezetz. Gero, ota bat, bai, baina hau ez. Mesedez, koherentzia, Agüin Andrea, koherentzia. Eta orain erreferenduna. Mesedez, hau? Eta gu betik esan dugu, TAO sistema martxan jarri genuen. Martxan jarri zan, abenduaren 4an, 3 hilabete izan genuen, 3 hilabeten jendia sentzibilizatzeko, jendiak ikasteko, eta lehengoko egunetik behin eta berriz esan dugune izan da, gaudela betik zabalik sistema bizibat zalako, gaudela gaiaren gainean, konstiente garela ez degula asartauko lehengokuan, eta egin barreko aldaketak egingo zirela. Eta izan gara, era prestutasunean, eta esaten dezutenean, nondik agertu dira? Nondik agertu diren? Bazen, eta webgune bidez, daude irekita erramientak herritarrekin hitz egiten egoteko. Eta hor, agertu dira, 200 diktamenean jartzen du. Diktamenean 184 ekarpen. Gero baita egia da, Agüin Andrea aurreko plenoan, García Andrea egon zan, eta hemen aurkeztu zituen beste 384 idazki non bere izenean sartu duen, eta berriz erantzun zaio apirilaren 7an, eta gainera, eskatzen diren puntu asko, gaur aldaketetan dijoaz. Nik, Agüin Andrea, ulertzen dudana da, aldaketa hauei, esaten duzunean, ezesko boskatuko diozula, zeri boskatuko diozu ezeskoa. Hirugarren txartela egonez dadin, ezeskoa horri muskatzen ari zara ezeskoa, ze benetan horri ari zara ezeskoa boskatzen, eh? Hemen demagogia egitea erreza da, baina benetan ezeskoa botatzen ari zarenean, da guk proposatzen ditugun aldaketei ezeskoa boskatzen ari zara, eh? Agüin Andrea, horri ari zara boskatzen ezeskoa. Eta hemen daude, gaur dakarkigu ona proposamenak herriak eskatzen ari dana. Eta esaten duzu, bai, horrek dira, aztertu direnak, erantzun direnak, jendearekin egon gara hitz egin dugu, hoiekin. Eta gaur, aldaketa batzuk dakarkigu ona, sistema hau hobetzen joateko. Eta oraindik ere, 30 egun gehiago daude alegazioak egiteko. Eta etorkizunean, aldaketa gehiago egin barko balira, aztertuko dira, eta egin bar badira, egingo dira. Esaldi hau behin baino gehiagotan esaten da. Aldaketak egin bar badira, egingo dira. Aztertu ostean, egingo dira. Besterik ez, mila esker. Bai, Eva. Bale, 2018an esen zehaztu TAO ordenantzaren eredua.
Mugikortasun plana eta taberedua ez da berdina. Hau alkateak azaldu zuen prentzaurrekoan, baina berriro ere ekartzen duzu eta berriro ere herritarrak nahasten saiatzen zara. Eta ordenantza EAJ eta PSOEren boskekin bakarrik aurrera eraman zen. Eta hau, zuen erabaki politikoak asumitu beharko zenituzke. Eta ez eskusak eta gezurrak esaten. Aldaketa batzuekin logikoak iruditzen zaizkigu, baina hasieratik gaizki zegoelako. Adibidez, gremio eta mugikortasun urriko aparkaldekuen aldaketak. Beste alde batetik zer eskertu behar dugu herritarrei erantzutea? Eske hori logikoena da, ez? Eta esan duzun moduan, 4.000 herritarrek eskatu dute referenduma, baina zuen parte hartze selektiboa da. Ondo etortzen zaizuenean parte hartzea eraikitzen duzue eta bestela ez. Bestela erantzuna bialtzen duzue eta gainera guk eskerrak eman behar dizkizuegu, ez? Besterik gabe. Maider? Bai, bueno, Anuska, guazen lasaitzen dut, nua. Koherentzia eskatzen duzunean, koherentzia danondako da. Guk be gobernuan ginguzenien eta atao sistema esarri gauenien zuek ezineten alde agertu. Ezineten alde agertu. Eta gauza gehiago esango zut, zuen alderdiko alderdian dagoen pertsona batek, plazik egin duen gauza bera egin zuen. Firma pilo bat hartu zituen, Arima Zubin, eta udal honetara ekarri zituen. Orduan, zuek ere koherenteak momentu honetan ezabizia izaten. Hori alde batetik. Baina guazen begiratzen aurrera, ze azkenian, hainbeste papel hau eta esan genuen, eta esan zenuten, eta alde egon zineten, hori dana dokumentauta. Osea, esango zu guk alde bozkatu gauela, eta guk bozkatu gauen kontra. Baina, bueno, mugikortasun planaren alde. Baina TAO sistema honen kontra. Gauza baten alde, baina bastaten kontra. Orduen, ba hori, utzi daigun satikoria dokumentauta dau. Galderia da, urrengua, EH Bilduren partetik hemendik eta etorkizunera. Kexak eta iradokizunak egon dienien, ero ekarpenak eta alegazioak zuk esaten dozunak, 160 alde batetik, 200 beste alde batetik, guk horren laburpenak bakarri jasotzen ditugu. Orain alegazio fasea dator. Ekarpen eta alegazio guzti hauek ikusteko aukera izango dugu, danak. Dauzen, danak, ero bakarrik ekarriko duzue laburpenak irigintzara. Ez daukagun jungo arazorik, egiten diren alegazio horiek 30 egun hauetan orain hemendik aurrera daudenak, irigintzako... Aurrekoak bebai nahi ditugu ikusi, danak. Bueno, ez dago arazorik. Daukazute eskubide espedientean daude eta espedienteak ikusteko eskubide osoa eta aukera guztia daukazute. Bueno, espedientean daude... Hori ez da egia, baina bai, eskertzen dutut, hola bada... Daukazute bai. Eta izango dezute, bai. Bale, oso ondo. Venga, bagoazen aurrera gai honekin, ze gu egisa da... Posi gauzela aldaketa batzukin, zesan guk eskatzen gauena, eta orduen egia da, ba, gauza batzuekin, ez guztiekin, baina gauza batzuekin aurrera injoula, eta, bueno, ba, goi ez poliki-poliki eta sistema esartzen derrixan, baina organizau zaitxese, eta eukiei koherentzia apur bat, ze batzuei esetza eman, beste batzuei erantzunak ez eman, beste batzu, leku batzuetan erreferendunak egiten utzi, eta orduen, ba, hori zan notutzen da lehen, azkenian, herrixan astuta dugai honekin ez dakiz errein, eta ez dakiz nora heldu bigaren. Oinaziko gazarie sistema aldatzen, eta orduen gauzia da, ez egotzia denpora guztia aldatzen. Baizik eta batzen ikusten haber nora goi esen. Bai, Iba? Bai, eskertu nahi dut, eta asko posten naiz, Maiderri eman dio zuen erantzuna, zenikirigintza batzordean eskatu nuen herritarren eskaerak, eta Ibon Arrupek esan zidan webgunean bilatzeko eta webgunean ez daude. Eskerrik asko. Besterik? Ba, bozkatzera pasatuko gara. Puntuaren alde, puntuaren aurka, abstentzioak. 12 baiezko, ezezko bat eta 8 abstentzio. Onartua gelditzen da. 6. puntuan, orain bai, 2022ko lanpostuen zerrenda aldatzea.
Udalbatzarrak 2021ko abenduaren 14an egindako bilkuran 2022ko urtealdirako udal honetako funtzionarioei eta lan kontratuko langilei erreserbatutako lanpostuen zerrenda onartu zuen. 2022ko martxoaren 25ean egindako negoziazio mailaren bileran adostu zen 2022ko lanpostuen zerrendaren hainbat aldaketa sartzea. Horiek horrela barne antolaketaren batzordeak honako hau proposatzen du. Bat, puntualki aldatzea lanpostuen zerrenda, honako xehetasunen arabera. Udaltzain buru lanpostuari Euskal Autonomia Erkidegoko funtzionarioei erreserbatutako horniketa aldatu eta Arrasateko udalekoei jarri. 7. dotazioa sortu gizarte langileen lanposturako. Administrazioa Kirola lanpostuaren lan jarduna 110%-era, 100%-era pasatzea. Lanpostu guztien titulazioak legearen arabera egokitzea. 2. Zentzu berean egokitzea pertsonalaren plantilla organikoa. 3. Aldaketa argitaratzea Gipuzkoako aldizkari ofizialean. Bai, honen inguruan, interbentziorik. Bai, Maider? Bozketa eskatzen dugu. Ba, bozkatzera pasatuko gara. Puntuaren alde, puntuaren aurka, abstentzioak. 12 baiezko eta 9 abstentzio. Onartua gelditzen da. 7. puntuan udalbatzarari jakinaraztea udalaren 2022ko aurrekontuaren likidazioa onartu dela berri ematea da, hor daukazue dokumentua. 8. puntuan 2022ko ordenantza fiskalen aldaketa proposamena. Barne antolaketaren batzordeak honako proposamen hau egiten du. Bat, behinbeineko sonartzea espedientea 2022ko ekitaldirako ordenantza fiskalak aldatzeko. Zeinaren ezaugarri orokorrak honako hauek diran. Zergetan, hirilurren balioa gehitzearen gaineko zerga aldatzea. Tasetan, zerbitzuak eman eta jarduerak egitearen tasak, kiroldegiko instalazioen erabilera, udal euskaltegi zerbitzua, aparkaleku arautuaren tasa, eta presio publikoetan, zerbitzuak eman eta jarduerak egitearen presio publikoetan, Amaia antzokia alokatzea. 2. Uztailaren 5-eko 1189 foru arauko 16. Artikuluan ezarritakoaren arabera, jendaurrean erakusten da ordenantza fiskalak aldatzeko espedientea. Interesdunek egoki iristen dituzten erreklamazioak aurkeztu ditzaten idazkaritzako bulegoan 30 egun balioduneko epean. Iragarkia Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzen den egunetik aurrera. Erreklamaziorik aurkeztu ezean, behinbeineko erabakiaren kontra eta Uztailaren 5-eko 1189 foru arauko 13.3 artikuluan ezarritakoaren arabera, erabaki hau hartuko da behinbetiko onartutzat. Interventzioak, bai kepa? Apa, atzalde hon danoi, gerturatu zarien guztioi. Ordenantza fiskalen aldaketen harira, zuen ordenantzak die eta aldatzen dituzuenak, eta horren arabera nahi da zuen egiten duzu, baina baita batzuk ere onargarriak iruditzen zaizkigu, egiten dituzuen ordenantza fiskalen aldaketa batzuek, baina bat zehazki onartezina iruditzen jaku. Hori Amaia antzokiaren erabilerarena da. Orain arte, orain esan behar dudana da, batzordean behin eta berriro esan dudana, ez dut gauza berririk esango, plenoare honetan bai, baina batzordeetan esan indet. Eta, askotan esan de gainera, eta nik uste dute Juan Ramon hor dauela, hau bai estatzeko. Azten gare, Amaia antzokia alokatzearen epigrafe honetan, eta esaten dago irabazi asmorik gabeko elkarteak antolatzen duten ekintzetarako, Amaia antzokia alokatzeko 100%-ko obaria aurre ikusten duela. Itxura hona dauke, lehen soilik zan kultur elkartien dako eta hain, edozein irabazi asmorik gabeko elkarterako. Ondo. Bigarrena, ekitaldia irekia izan behar du. Ados. Herritar guztiei irekia. Ados ere bai. Herriko kultura eskaintza beraztoko du. Ados, zelako itxura hona daukon ordenantza honek. Eta jartzen dago, ez da diru irabazirik egongo. Kagoela letxe. Nik galderatxo bat dauket. Zuek nola uste duzue kulturre taldeak euren egitasmoak finantzatzen dituztela? Asuntoa da,
edozein herrigintzako taldeek bere egitasmoa finantzatzeko dirua behar dago. Eta hemen jasotzen den diren diru laguntzerekin ezin eskua da horrelako jarduera guztiz finantzatzea. Eta horretarako erabiltzen dute Amaia Antzokia edo beste edozein leku euren jarduerak aurrera eramateko. Zer gertatzen da? Aldaketa honekin, porque aldaketa dago, naiz eta zuk lehen esan doztasun ezetz, eta nahi baldin badozu gero irakurtzen dugu berriro zein dan lengua eta zein dan oraingoa eta nun dauden desberdintasunak, desberdintasunik haundiena dago, hemen esaten duela, hori, ez dala diru irabazirik egongo, ekitaldietan, lehen hori etzegoen jarrita, bakarrik irabazi asmorik gabeko elkarteentzat sala. Kontua da, zuk Amaia Antzokia erabiltzen baldin badozu, adibidez, eta jarriko gertatu den adibide bat, errugbi taldea, Arrasateko rugbi taldea, 50 urte egiten ditu, eta, karo, ba, igual, kamiseta berriak behar ditu, edo ekipazio berriak, edo txandal berriak, edo autobusak behar ditu ordaintzia joateko Durangora jolastera, edo ez dakinora jolasteko. Orduen diru bat behar dau, eta udaletxetik jasotzen dauen diru laguntza ez da nahikoa, eta bazkideetatik lortzen dagoena igual ez da nahikoa. Eta jarri dut rugbi ez dalako kultura elkarte bat, baizik eta elkarte bat. Orduen, esateko, bagoazen Amaia Antzokian monologista bat jartzea. Jartzen duten monologista bat, eta orduen monologista horrek kobratzen ditu, gauza bat eta bestiaren horta, kontutan hartuta, kostatzen da 15.000 €, demagun. 15.000 € kostoa dauko. Karo, hori ordaindu inbiozu. Eta hori antolatzen baldin badozu da, etekin bat ateratzeko, gero zure eguneroko jarduna aurrera eraman alizateko. Ja, kosto bat daukanean, sarrera bat kobratu behar duzu. Zer gertatzen da? Hemen jartzen dauela, ekitaldia irekia izango da, bai. Herritar guztie irekia, bai. Eta herriko kultura eskaintzea beraztuko du, ados, eta ez du irabazirik izango. Eta hau da, Ogasunetik datorren irizpide bat. Kobratzen den momentuan, irabazi asmoko ekitaldi bat dela, esaten da. Behin eta berriro. Eta hau ez da berria. Hau da, 2011-tik aurreko kontuartzaia zegoenetik datorren gai bat. Burruka asko egin dugu honen arira. Momentu horretan, irabazia eukitzen baldin badu, kobraketa egiten zaio Amaia Antzokikoa. 2000 € irabazi bat, komila tartean irabazi, irabazi bat baldin baduko, eta irabazi asmorik gabeko kulturalkarteak 600 € kobraketa, oza, ordainketa inbarko lukete, orain arte behintzat, gelditze jatzu 1000 € edo 1000 € gutxitan gelditze jatzu irabazia, ba, igual ez dutzen merezi elkarte horrei, ekintza bat antolatu, herria aberasteko, gure udaletxeko eta gure Amaia Antzokiko kultur eskaintza aberastea egiten du, eta presio batzuetan etortzen da, nun udaletxe honek ez daukon kapazitaterik gauza horiek kontratatzeko, eta esaten diogu, 600 € orduan jomar dituela orduan, eta ekina murriztu itxen da, orduan elkarte horrek, ez dutzen merezi elkarte horrelako ekitaldi bat egitea. Hori da, lehenengo daukon pega handi bat. Joan gaitezke, beste gauza batetara, institutuko ikasliak nahi dute ikasbidai bat egin, antolatzen dute dirua irabazteko moda desfile bat, adibidez, eta oso ondo datorkit gaia, moda desfile bat antolatzen dute, baina, karo, irabazi asmoa daukate, euren ikasbidai aiteko, orduan, 600 €... 600 € kobraketa bat. Bigarrena. Joan gaitezke, hori, osenki baldin badator, osenki galdera antolatzen ditu gala lirikoak, operak, zuek ze uste duzue, 12.000 € edozin lekutan daukozula opera bat? Eguek ekartzen dituzten moduan? Ezin eskoa da. Zergatik etortzen dira presoietan, herriko elkarte desberdinak, horretarako lan egiten dutelako. Horregatik datoz. Orduen, hori kontutan hartuta, finantziatzeko aukera kenduko diezue elkarteei?
elkarte hauek euren kontuak aldundian aurkezten dituzte urtero. Urtero, urtero. Orduen, bi fiskalizazio egiten zaizkio, alde batetik, irabazi asmorik gabeko elkarteak izan da, irabaziak baldin badauzkate, ez dotzazue ematen, baina gero, eurak, hartzen dituzten irabazi horiek, aurkeztu inbar dituzte aldundian. Orduan, zergatik egiten diegu guk fiskalizazio, tarteko fiskalizazio hori. Ekintza bakoitzeko fiskalizatu inbar ditugu elkarte hauek. Zergatik ez diegu elkarteei bere ganoraz eta ondo lana egiten uzten. Baina guze gare, kaja registradora bat, ekintza bakoitzeko klin-klin inbar dotzau eldozin elkarteri. Ez dakit. Markatu, joan injate momentu batetan. Hau eta gero, gertatzen da askotan, ba, hau guztia dator, azten gareko braketak egiten, eta San Juanak antolatzeko, San Juanetako zezen plazan sarrerak kobratzeko, gauzak montatzen laguntzeko, gero gure kultur saileko arduradunak, elkarti deitu itxeotzi eta esate dutze, ei, etorriko sari sarrerak saltzera, ei, etorriko sari laguntzen estenatoki hau montatzera, eta zaurpegikin joango da pertsona hau, edo pertsona hauek gure langilea joango dira, elkarten gana esanez laguntza eske gauzak antolatzeko, gu atzeti baldin bagoiez eta esaten baldin batzago ez, zuek esari finantzia hobia. Guriakin nahikua. Eta bestela, antolatzen sari ez zuek nahi dozuen moduan. Eta gero gu antolatu nahi dugunean, eurei eskatu egiten dut zeu laguntza. Zeurpegikin joan behar daion haien gana laguntza eske. Eta zer erantzungo dotze orain arte eseskua eman dotzaun elkarte horrek jonei? Txoin, stot bukatu, segundutxo. Bai, lusatzen harinaz, baina eske merezi dau. Gero gertatuko da, beste gauza bat, nahi dozuela argazki bat ateratzera beste gauza bat inauguratu egiten dozuenean, eta elkarteak gonbidatuko dituzue argazkia ateratzera. Edo bestela, diru laguntza gehigarriz erosiko dituzue zuen ondoan agertzeko. Bueno, nire galdera da, hau da zuen errigintza edo auzolan eredua? Eta gu gara gero gurpiletan makilak sartzen dituztenak, gure alkate andereak aurreko hilabetean leporatu zozkun bezala? Bueno, eskerrak guk egiten dola, ze makilarekin buruan zuek ematen diezue eragilei. Nik uste dut errigintza kultura eta auzolan eredurik ez daukezuela. Eta ordenantza hau aurrera baldin badoie, ezer gutxi dakizuela demostrau itxen duzue. Beste behin esango dizuet, eraikinak beharrezkoak dira. Baina barruan daudenak, eraikin barruan daudenak, are eta beharrezkoagoak dira eraikinak baino. Eta ez baldin baditugu zaintzen, gureak egin du. Nik esaten edo behintzat gomendatzen dutuetena da, zaindu itzazue eragileak eta pertsonak eta ez ito. Eta honekin eragileak itotzen dituzue. Eskerrik asko. Anuska? Bueno, urtea gaur jauna, indosu azalpen oso luzea, nik uste oso argi geratu jakula zer nolako ekintzak eta ekitmenak antolatu ditzazketen gure kulturera gile, kirol elkarte orok. Egia da, pixkatitzen egin degula zuketanik plenoa zi aurretetak eta egia da, denbora gutxirekin agian ez naiz ondo azaldu. Baina zan nahi nizuna zan, gaurkoan, hemen datorrena aldaketetan, ez dagoela inungo aldaketari zuk ari zaren puntu honen inguruan urteaga jauna. Egondan aldaketa bakarra da zuk hasieran esan dezuna. Orain arte eta irakurtzen dizut aurreko ordenantza fiskalean zegoena, zeinek EH Bilduk onartuta proposatutakoa, eta hartzen zuen bakarrik Arrasateko kultura elkarteak. Eta badakizu urtetan gertatu zaiguna beste erabateko elkarteak dauzkatela aukera eta eskubideak eta horrela egin dugu, kirol elkarteak direla, beste erabateko elkarteak, eta egina izan deguna da hori zabaldu, ez zehaztuen beste kultur elkarteak eta jarri deguna da,
esaldi hori zukondo irakurri dezuna, irabazi asmori gabeko elkarteak horrela aukera izan dezaten, herriko edozein elkartek irabazi asmori gabekoak sartzeko. Ta zuk esaten duzun esaldi hori eta ez da diru irabazirik egongo, eske aurrekoan, Urtega jauna, ondo irakurri, berdina jartzen zuen, egia da redakzioa pixka taldatzen dela eta badiru dila ezetz, baina ez baietz jartzen du, jarduera EH Bildurena, jarduerak irabasteko asmori gabekoa izango dira, jarduerak, hau da, berdina esaten zenuten, berdina, ez dugu ezer aldatu, eta ez da gure intentzioa ezer aldatzea, gure hitza daukazute, oposizioak eta arrasateko elkarte guztiak, ez da la inungo aldaketarik egongo hortan, ez da egongo esaldia, egia da, ba, ez dugu guztiokera berean idazte, baina zuenean ere jartzen zuen, jarduerak irabasteko asmorik gabekoak izango dira, jarduerak ez elkarteak, jarduerak, eta guk jarri deguna da, berdina, bakarrik esaldia, bestera batetara jarri dugu, ekitaldia irekia izango da, herritar guztiei eskainia, eta ez da ezer aldatu. Gure asmoa ez da ezer aldatzearena, ez da ezer aldatzearena, ezer aldatzea. Geratzen da berdin, Urtega jauna, berdin. Horrela izango da, eta hori da udal gobernu honek daukan naia eta konpromesua. Eta ez da inungo asmorik, ez elkartak itotzeat, ez. Gure asmoa da, aukera zabaltzea, lehen zeuden bakarrik kulturre elkarteak, eta zuk ondo dakizu, beste elkarte askok eta askok eskarak egiten zituztela, eta ibiltzen ginen bat, hor erdi trampeatzen, egia da, guztiak sartzeko. Eta egin deguna da, ondo jarri, zuek egindakoan etzegoelako ondo jarrita. Etzegoen ondo, jartzen zuen bakarrik kultur elkarteak, eta guk egin deguna da, esaldian ondo jarri, hori da egin dugun berdina. Eta esaldia redakzio aldatu da, baina ez da ezer aldatu zuena, jarduerak irabasteko asmorik gabekoak izan behar zirela. Berdina, oraingoan jartzen duen, berdina, ez da inungo aldaketarik. Udal gobernu honen konpromisoa, berdin jarraitzarena, inungo aldaketarik gabe. Hori da gure hitza, hori da gure konpromesua. Mila esker. Bai, Kepa. Bueno, Anuska, ja zigarre eta esan dugu lasaituta ibiliko geinala, Jode, ke pena. Bueno, gurea txarto idatzita zegoen. Bueno, guk idatzi genuenean hau, orain dela 11 urte, ez baldin man oso oker, 11 urte baino gehiago, zeoze gehiago izango da, normalian Amaia Antzokiaren erabilera kultur elkarteak egiten zuten, eta ez zegoen beste talderik, irabazi asmorik gabeko talderik, etortzen zana Amaia Antzokia erabiltzera, orduko ordenantza beharren arabera idatzi zen, baina zelan urteak aurrera joaten diran, gauzak aldatu egiten dira, eta elkarteak beste gauza desberdinak egiten dituzte, eta haik adaptarse los tiempos, señora mía. Bale, esaten dozu, eta hau da garrantzitsuena. Jarduerak irabazi asmorik gabea izan behar du. Noski baietz. Elkarte baten jarduerak irabazi asmorik gabekoak dira. Horregatik dira irabazi asmorik gabeko elkarteak. Euren jarduerak eurentzako diru irabaztea ez dakarrelako. Ez dut uste Arrasateko edozein elkartek egiten duen lana aberasteko danik. De hecho, usteot, batek ere ez duela irabazteko asmorik, norberaren irabazteko asmorik. Baizik eta, herri honetako kultur egitarau eta Amaia Antzokiko kultur eskaintza aberastea baizik. Hori da, Arrasateko eragileen ehuneko ehunaren nahia. Eta horretarako urte bukaeran hartu egiten dute eta aldundian aurkezten dituzte euren kontuak. Eta kontu horietan argi gelditzen da ez dala izan irabazirik epealdi horretan. Bai ala ez? Bale, hori da esaten zana gurean. Eta zeuenean esaten dau ekitaldi bakoitza.
irekia izango da, herritar guztiei eskainia izango da, eta ez du irabazirik izango. Ez du irabazirik izango, euro bat ere ez. Hori da, nik ulertzen dudana zuen erredakzio honetan. Porque hori jartzen du, ez da ulertzen dudana, eske da jartzen duena. Eta honetan, esaten ari garena, ezin dutela euro bat ere ez irabazi. Orduan, euro bat irabazten baldin badute, euro bat, gainetik, pasatzen baldin badira, elkarte hauek 600 euroko pagau inbarko dituzte, edo 3.000 euroak pagau inbarko dituzte, Amaia Antzokiaren alokairuaren 3.000 euroak. Porque bi aukera horiek daz, ze hemen ez da jartzen baizik eta, soi jartzen dau, euneko eunaren obariarena, baina bestea, 3.000 edo 0. Bore, lehen 600 zeon. Baina adibidez, gaur egun, trampeatzen ibili garela esaten dozun horretan, orain dela aste bete, eginda Amaia Antzokian eguraldiaren gatik moda desfile bat, eta 0 euro pagatu dute. 0 euro pagatu dute, eta herriko dendak, eta ez naz honekin eurekin sartu nahi, porque horretarako daude, ez daukate irabazi asmorik, edo zertarako egiten dira moda desfileak. Imaginatzen dut, eurei laguntzeko, euren egitasmoak aurrera eramateko. Hori nahi dugu, euren egitasmoak aurrera eramatea. Eta zer egiten da? Amaia Antzokia utzi, komo ez logiko, normalena dalako, baina nontxe bertan, honekin ezinezkoa izango litzateke. Ezinezkoa izango litzateke, ze imaginatzen dut, euren nahia izango dela dirua irabaztea honekin. Ze ni dakidala, nik dakidala, Arrasateko dendariak ez dira irabazi asmorik gabeko elkarteak. Igual esango dotzut, Fagor Ederlan, Arrasateko enpresa batek, eskatzen dauenian Amaia Antzokia, kobraketa egiten jako, 3.000 eurotakoa, irabazi asmorik gabekoa ez dalako. Eta horrekin ez dotzut esan nahi, ez nagoela ados, dendatxikiei lagundin barjakiela, eh? Horrekin guztiz ados nago. Baina, eske kontraesanak daude kasu bakoitzean. Kontraesanak daude, bai, ontxe. Baina garrantzitsuena hauxe da. Ez da diru irabazirik egongo. Hori da esaten duzuena, ekitaldi bakoitzeko. Eta bestela, kontu hartzaietan galdetu ezazu, eta han esango dutzu, bai, baina askotan esan diguzue, mesedez, ez aitatzeko zuzenian herriko udaletxe honetako langileak, eta ez dut aitatu behar plenuan bertan. Bai, zuek eskatutako gauza dalako. Orduen, joan zaitxeste, eta galdetu, aber, nun dagoen esaldi honen xedea. Hoi xedelako. Eta diskusiño hau, kulturako batzordean, hor dau Juan Ramon Garai, konfirmatzeko, behin eta berriro izan dugu. Eta galdera hau, behin eta berriro luzatu egin dut. Eta gure kultura arduradunaren, eta ez politikoa baizik arduradunaren, kezka, hauxe da. Eta 1000 aldiz esan dugu, eta sekula zaigu erantzun. Eta ekartzen dozu, pleno honetara onartzeko, eta horregatik galdetzen dugu. Eta esaten dozu, ez dala horrela, eske ez da horrela idatzita, eske ez dakin nola zaun idatzita, ez, idatzita dau. Ez du diru izabezirik, eukiko, ordun, nola demontre hartu bar dute Arrasateko irabazi asmorik gabeko talde hauek, euren erabakia gauzak aurrera eramateko. Kobratu iten baldin mazai gauzak aurrera eramateagatik. Ostras, entzau pizkatxo bat buruarekin, gero udaletxe honetatik joaten garen 1000 alditan eurei favoriak eskatzen. Bueno, ez eskoa esango duzu 1000 bider, baina nik ez dakitzu badakite kultur mailan esperientzia daukozula, baina nire bai eskarmentua badauket. Eta gauzak antolatzen bebai, eskarmentoa dauket. Eta zuen zien egotzia dauen lekuan, hor egon naz ni bebai. Eta arazo berdinarekin 1000 alditan aurkitu naz, aurreko kontu hartzailearekin. Eta esaten nabilena horrela da. Eta badakizu horrela dala. Orduan, uste dut, mimo gutxikin edo erredakzioa ez dauela ondo eginda. Ez dau ondo eginda, orduan, ezin dugu onartu erredakzio hau, eta ezin baldin bada bozkatu. Aparte, beste ordenantzetatik aparte, guk kontra bozkatu beharra daukegu. Ze herriko eragileen kontrako
ordenantza fiskal bat da. Eta ja, gaiegi luzatu naz, eta uste ja, txapa nahikoa sartu dutela, eta pleno oso luzia daukagula, osea, que geixa uste dut esango. Bai, Anuska. Eta gai, hauna, hemen egon geike bata bestiak initz egiten gabeko amabixak arte, baina ber, helburua da, eta gabitz esaten berdina, ez da ezer aldatzen. Egiten dan gauza bakarra da, zabaltzen degula kultur eragiletik elkarte guztetara. Hori da asmoa eta hori da xedea. Igual, erredakzioan zuk ez dezu ondo ulertzen, eta nik agian besta hasieran egia da, eh? Egia da, eta esan dizut, eta argi eta garbi esan dizut, baina xedea dala berdina, berdin funtzionatuko dugu, berdin. Nabil esaten, Urtega jauna, sinistu idazu, berdin, ez dalago inungo aldaketarik egingo, da, zuek zeneukaten ordenantza berdina, berdina, ez degula inungo aldaketarik egin behar, inungo aldaketarik, kulturera elkarte, kirole elkarte, ez dagola inungo aldaketarik inorentzate egongo. Gauza bakarra egin deguna da, haunditu dugu kulturera giletatik elkarte guztiei, hori bakarrik. Hemen egon gaitxezke, konversazion de besugo, Urtega jauna, baina biok berdina nahi degula, badakit oposizioen zaudetela eta guk esaten badegu, ah, zuek esan behar dezula be, pero que hitz egiten ari garela berdinataz, Urtega jauna, hitz egiten ari gara berdinataz, eta nik ja gehiagoz dut hitz egingo ze, berdinataz ari gara, baina nabil esaten, berdinataz, geratu da dala erregistratuta, berdina jarraituko da, era berdinean, ez da ezer aldatzen. Mesedez, oposizioko jaun andreok, esaten dugu, baina uler berdina da Urtega jauna, berdina. Gero ostean hitz egingo dugu nahi dezun dana. Mila esker. Bai, Kepa. Azken nengo, eh? Geixo ez dute esango. Bueno, nere ulermen kapazidadiaz duda egindu zu eta sentitzen dut, ja, nik usteot, nere garaien ikasketak egin ditula, eta hau ulertzeko baina kapasa banaz, banaz. Eta lehen esan dozu, ez dala eserrez aldatzen, bakarrik gauza pare bat erredakzioa, baina berdin funtzionatuko duzuela, orduan segin behar duzu, trampeatzen jarraitu. Porque ez baldin bada, lehen trampeatzen ibilik ginela esaten zabiltza, bai zuek eta bai guk. Eta orain, aldatu itxen du, baina funtzian ez da aldatu behar, ze, bueno, orduan trampeatzen jarraitu behar. Zetaz gabiltz, zetaz gabiltzen, Anuska. Konversazion de besugos, ba, noski baietz, bastante besugo naz, hemen sartu eta horrelako gauzak entzun eta gainea tragatziaz, baina joder, barkatu, baina jope, nien abienian esaten aldatu itxendala da aldatzen ari dalako, eta hau ez da zu eta nire arteko diskusio bat, baizik eta kultura eta euskera batzordean kontrastatutako gauza batetaz ari naz hitz egiten, kontrastatutako gauza batetaz hitz egiten ari naz. Eta hemen, dau, gure ogasunako zinegotzia, eta imaginatzen doz, zehozer jakingo dauela gaiaz. Baten batek esango zotzan kultura eta euskera honetaz diskutiruen dugula, behin eta berriro, behin eta berriro, behin eta berriro, ze gertatzen da eragileekin. Eta esaten baldin badozu, aldaketak daudela, baina aldaketak ez dauela suposatzen ezerrez, orduan ez dira aldaketak. Nun dau aldaketa? Azke, bueno, da, jazta, ja nahikoa da, nik usteia gehiagia da. Zuek ikusiko dozue, kulturera gileak azten dianian gauzak esan tolatzen, abertzenek konpontzen dauen pototxo hau. Bai, Maider? Bai, Anuska, ni bakarrik eskatzen dutzu errespetua. Guk ez daukogunean zuen eritzi berdina, ez gabitz, bakarrik gabitzitzen gure lana. Bezez, ez aitzez jarri holan, ez eti guk gure lana itzen dugu zuek itzen dozuen bezala. Zuen eskubite guztia daukogu hau egiteko. Eta ez daukogunien zuen eritzi berdinak, zuk ez tozu esaten, baina elkatiak hemen ez da hartzen hitza, baina gero prentzan bai, esaten dau oztopatzaile batzuk garela. Eta ipintzen dugula, hori esaten dozu prentzan, guri ez tozu esaten, Maria. Aurpegira ez tozu esaten, baina prentzan bai. Prentzan bai. Orduen, mesedez, eukia respetua, zaitik ez bagauza dozuekin, daukogu eskubide guztia, eta ez aitzez, asarretu gurekin, ez badugu ulertzen, interpretatzen, arau hau, zuk interpretatzen dozun bezala. Gero ikusiko dugu zelan funtzionatzen dozuen, baina oso larria da esatia trampeatzen ari zariela. Hori oso larria izen da. Eta are larrixa, bueno, are larrixa, larrixa dabe bai, jartzia gurekin holan. Daukogu eskubide guztia gure eritzi propio eukitzeko. Daukogu eskubide guztia hemen politika egiteko.
Eta daukagu eskubide guztia, osea, alkatea guri esateko aurpegira, gero prentzan botatzen dauena. Hori ezinezkoa izen da irurtetan, eta hori ez dut eskatuko, zaitxik ez duzu emungo. Baina gu ona ez gatoz oztopatzera, gu gatoz ona politika egitera. Eta ez badator bat zuenarekin, zuek ikusiko duzu esan hartzen duzuen. Baina errespetu eskatzen duzuet. Bai, Anuska. Beti, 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 osoko bilkura honetan saiatzenaz, beti errespeto oso hitz egiten. Eta Urtega jauna, izan egun solasaldi honetan, momenturen batetan, errespetua falta izan badizut, oraintxe bertan barkamen askatzen dotzut. Beti izan delako, beti nire naia eta nire asmoa errespetuz hitz egitea hemen edo zeineri, Maider. Beti, eta hori badakizu. Eta erabiludan hitz bat, babarkatu, betik ez eta zertatzen hitz egiten dutenean, eta erabiludanean trampeatzen hitza egia da, ez da hitzerik egokixena, ez da. Trampeatzen baino, saiatzen garela betik gaiak soluzionatzen. Eta egia da, ez dala hitzerik hoberena, eta retiratzen dut. Eskatzen dizuet baita ere, ba noizean behin hitz egiten duenak, hitz asko esaten ditugu, eta noizean behin, ba bai, erratzen dugu, eta horregatik, eta horregatik berrin iztino, Urtega jauna, errespetua falta izan badizu momentu batetan, barkamena eskatzen dizut. Ez naz ofendiruta zenditu, baina bueno, trampeatzen esan dozu nean, bai zuen gatik eta bai gure gatik esan dozu horregatik esan dut. Ofendiruta ez naz zenditu, zen nik ez dut uste trampeatzen dugunik ez ebez, baina bueno, ez naz onartzen dutu, baina ez dugu barkamen eskaera beharrik. Bozkatzera pasatuko gara. Puntuaren alde, puntuaren aurka. Amabi baiezko eta 9 ezezko. Onartua gelditzen da, 10. Puntuan 2020-2023 epealdirako Arrasateko udalaren diru laguntzen plan estrategikoaren 5. aldaketa onartzeko proposamena. Barne antolaketaren batzordeak honako hau proposatzen du. Bat, hasierazko onespena ematea 2022 aurrekontuaren exekuzio arauen 15. Artikuluaren aldaketari. Tokiko gobernu batzarraren eskuetan utzitako baimenen artean, etorkizuneko ekitaldien kontura, konpromiso kredituak onartzeari dagokionez. Ondorengo kontu zail berriak txertatuz. Etxe txikiak hormaren egonkortze lanak, Udala Goikoa urbanizazioa, Jose Luis Iñarra proiektua. Bi, aipatu espedientea jendaurrean jartzea 15 balioduneko epean. Interesdunek aztertu eta egoki iritzitako erreklamazioak aurkezteko. Hiru, jendaurreko epean ez bada aurkezten inolako erreklamaziorik, hasierako akordioa ulertzea behin betikoz onartuta. Interbentziorik, puntu honetan, bai Maider? Bozketa eskatzen dugu. Ba, bozketara pasatuko gara, puntuaren alde, puntuaren aurka, abstentzioak. Amabi baiezko eta 9 abstentzio. 11. Puntuan, Gesalibar auzo alkatetzako kideak berritzea. Abai. Barkatu, berriro gaur salto indot. 10. Puntua, 2020-2023, epealdirako Arrasateko udalaren diru laguntzen plan estrategikoaren 5. aldaketa onartzeko proposamena. 2018-2023, lege orokorrak diru laguntzei buruzkoa 8 artikuluan finkatzen du, diru laguntzak esartzea proposatzen duten administrazio publikoetako organoek edo beste edozein erakundek, aldez aurretik zehaztu beharko dutela diru laguntzen plan estrategiko batean, gura aplikatzean zer helburu eta ondorio lortu nahi dituzten, zer epe behar den horiek lortzeko, aurrikusitako kostuak eta horien finantzabideak. Aipatu artikulua oinarrizkoa da. Arrasatek udalak 2020ko martxoaren 3 egindako osoko bilkuran onartu zuen 2020-2023 aldirako diru laguntzen plan estrategikoa. 2020-2022ko udalaren aurrekontuan hainbat kontu zail onartu dira, diru laguntzen lerro berriak esartzeko. Eta bestalde, lerro batzuetan aldaketak egitea komenigarria dela iritzi da. Zehazki, 3 lerro berri onartzea aurreikusten da, eta aldaketak beste 3 lerrotan. Horiek horrela, barne antolaketaren batzordeak honako hau proposatzen du. Lelena, onartzea Arrasateko udalaren diru laguntzan
plan estrategikoaren bosgarren aldaketari dagokion dokumentua, honako lerroak batzen dituena. B10 laguntza programa, errotuluak, irudi korporatiboa, web orria eta tiketere bai fakturazio sistema, euskaraz edo elebitean jartzeko, enpresen eta komertzioan gastuak finantzatzeko. B17 laguntza programa, goiko balu abesbatzaren jarduera finantzatzeko. B18 laguntza programa, kulturalako erabiltzaile izango diren irabazi asmorik gabeko Arrasateko kultura elkarteei ekipamendua erosteko. C15 laguntza programa, aisialdi jardueretan, herriko aurretan erabeen parte hartzea sustatzeko. C17 laguntza programa, aisialdiak, kirol eta hezkuntza eremuko langileak, prestatzea ekoegitasmoan dinamizatzaile gisa parte hartzeko. E8 laguntza programa, Ibaiarte Merkataritza Elkarteari, Gabonetan Arrasateko herrigunea dinamizatu eta hainbat jarduera antolatzeko. Komentzioak, puntu honetan, bai Maider? Bai, guk bosketa eskatzen dugu eta ezezkoa bozkatuko dugu, kontra azalduko gara. Besteak beste, udalaren diru laguntzan plan estrategikoaren aldaketan ez dugulako inolako aukerarik izan, komentatzeko zergaitik eman diren aldaketa hauek diru laguntzetan, ez dakigu zeintzuk izan diren xedeak, zeintzuk izan diren ere izpideak, eta parte hartzeko aukerarik ez dugulako izan, eta azkenean diru publikoaren erabilera, edo diru laguntza jasotzen dituzten elkarteak, edo gure danak ez dugulako inolako aukerarik izan, editzia emateko bez, aurka bozkatuko dugu. Eba? Bosketa askatu nahi nahuen. Ez interventziorik? Bai, Ander? Atzalde hon danoi, ongit horrizak, ez dozuela euki oportunidadik, hau, azkenengo batzordera junzan eta ezin duten esan ezer, eta galdetu zan, aberronen gainean zeo zer, esan ezer komentatu, eta batzordean informazioa eman zan, galdetu zan, diktaminatu inbizan, etzan ezer erantzun orduan, bai, aukerak basazen galdetzeko nundik zatozen, zegaitzik zartu ziren, ez dozue parte hartzeko aukerarik euki, ez dozue parte hartu, baina ez dozue euki, batzordean, aurreko azteko batzordean azaldu zan, eta aukera egon zan parte hartzeko zan, ez arrezan, ez Podemos, ez Bilduren aldetik. Atzalde hon, bai, egia da, Ogasun batzordean erun zinuten, diru laguntzen plan estrategiko aldatzeko proposamena, baina Ogasun batzordea ez da egun egokia diru laguntzak eztabaidatzeko. Diru laguntzak eztabaidatu behar die batzordez batzorde eta dagokizun batzordean, gai bakoitza dagokizun batzordean. Ogasun batzordeak bere funtzioen artean ezin jau euki batzorde guztietako diru laguntzen eztabaidagunea izan. Hori ezin eskua da. Kulturako diru laguntzak eztabaidatu die kulturan, irigintzakoak irigintzan eta kiroletakoak kiroletan. Eta gero eruan ogasunera, ogasunean enkajia emuteko eta aurrekontuetan txertatzeko eta abar. Baina ez da eztabaidarako gunea ogasuna. Horretxik egin gandez, ere esan. Ez talako, ez garelako espezialista besteak beste goiko baluren diru laguntzen inguruan berbaitzeko. Zertaz berba ingo dugu goiko baluren diru laguntzen inguruan. Zertaz. Ez dakik gunean horren inguruko inungo informazioarik. Ogasunean ez da nian emuten horren inguruko informazioarik. Bai, goiko baluren dako 10.000 € gehiago gongo diela. Eta, zertan doin harritzen da eta zertarako. Hori, kultura batzordean berbein behar da horretaz. Bez interventziorik, baz baldin badago, bozkatzerako gara. Puntuaren alde, puntuaren aurka. Amai baiesko eta 9 ezesko. Onartua gelditzen da. Gesalibar auzoko alkatetzako kideak berritzea, hau berri ematea da, hor daukazue izenak, 12. puntuan alkatearen ebazpenen berri ematea, hori ere berri ematea da, hor daukazue ebazpenak, eta 13. puntuen adinekoek eta pentsiodunek zerbitzu murrizketen eta digitalizazioaren ondoren banko zerbitzuetara jotzeko duten arazo larriari buruzko mozioa Arrasateko pentsiodunen batzarrak aurkezturikoa. Bankuak gure kezkaren xede. Bankuek eta lehen aurrezki kutxek ere zerbitzu publikoa ematen dute eta finantza bitartekarien funtzioa betetzen dute. Jarduera ekonomikoa eta produktiboa errazteko. Aurrezki kutxen likidazioak kasu batzuetan,
banku pribatu bihurtu izana beste batzuetan eta azken horiek xurgatu izanak beste batzuetan, kalte handia eragin dute herritarren arretan, bereziki adineko pertsonen arretan. Bat, abusuzko klausulak eta praktikak, abusuzko klausules jositako Estatu Espainiarreko bankuen jardunbideak, neurri batean Europako justiziaren eskakizunak baino ez ditu zuzendu. Azken urteetako errepaso labur batean honako hauek aurkituko ditugu. Zoru klausulen kaltea, hipotekadunari hipoteka eratzean ez egozkion gastu karguak horiek irekitzeko gehiegizko komisioekin batera, erabiltzaileak auzitegietara jotzera behartzeko estrategia erreklamaziorik ez egiteko eta abar. Are gehiago diru publikoa behar izan duten bankua izanik. Ikusten duren diren abusuzko praktikak erabiltzeaz gain eta hori modu orokorrean banku kutxa batzuk intentsitate handiagoarekin, beste batzuk txikiagoarekin, gordailu zainak babesteko 65.000 milioi eurorekin erreskatatu behar izan ziren. Eta hori 2009-2011 gertatu zen bitartean 2021 hirugarren hiruileko ekitaldia itxita, Estatu Espainiarreko banku guztien artean AEB-ko datuen arabera 11.141.000 milioi euro irabazi zuten eta kapitaletekinak 107,2%-koa izan zen. Bi, administrazio prozesuen informatizazioa eta digitalizazioa. Egoera horri, azken urteotan, administrazio prozesuen informatizazioa eta digitalizazioa ere gehitu zaizkio. Eta horren ondorioz, zordunketa edo kreditu txartel bat erabili behar izan da, gure dirua mobilizatu ahal izateko. Banku komisio gero eta handiagoak ordainduz eta internet bidez edo zinkudeak eta egin behar izatera bideratuz. Mekanizazioaren bide horrek zuzeneko harreraz, aurrez aurreko arreta pixkanaka kentzea, ordutegiak murriztea, bulegoa kentzea eta langileak gutxitzea ekarri du. Herri txiki edo auzo askotan geratzen zen banketxe hura itziz. Hiru. Nola eragiten dion horrek herritarari? Finantza bitartekari den bankua nahitaezkoa baita erabiltzea. Zalantzarik gabe, herritar guztiei eragiten die bulego eta langileek nabarmen murrizteak, bai eta jendeari zerbitzu emateko ordutegiak murrizteak ere. Banketxeen aurrean dauden ilarak lotxa sentitzekoak dira. Lehen, banko bulego bat zegoen landa eremuko edo eta hainbat auzoetako herritarrek. Orain, bulegoak geratzen diren lekuetara joan behar izaten dute. Dirukontu bat edukitzeagatik ordaintzetik kobratzera pasa dira eta batzuetan baita berean dirua ateratzeagatik ere. Egia da, bankaren funtzionamendu horrek kalte eragiten diela herritarrei oro har, baina hori nabarmenago gertatzen da biztanle zaharrenen artean. Luzaroan itxaroten egon ondoren, espaluietan eta eguraldi txarraren eraginpean dauden ilarak kaltegarriak dira herritar guztientzat, baina bereziki adineko pertsonentzat. Adineko pertsonen belaunaldia da, eta hor daude gaude pentsiodun askok, ezagutza informatikori gutxien dutenak. Era berean, bankuak eta bere pregoilariek egiten dituzten pentsio sistema publikoaren bideraezintasunari buruzko analize interesatu, lerratu eta joerazkoen argitalpenen biktimak pentsiodunak gara. Gaurkoak eta etorkizunekoak, sistema horrekiko konfiantza ahultzeko eta aurrezki negozioa errazteko, aseguruak, pentsio planak, lau, eta hori gertatu den bitartean, bankuak bere langileekin nola jokatzen duten, duen eta oligarkiarekin nola jokatzen duen. Bistan dago, lehengoak alde batera utz ditzakeenez, kontratuak enplegu erregulazioko espedienteen bidez, azkentzeko praktiken bidez egiten duela. 2021 ereren bidezko kaleratzeak ez dira eten. BBVA 2725 kaleratze, CaixaBank 6.742 kaleratze, Banco Sabadell bere plantillatik 1800 langile baino gehiago kendu ondoren, urriaren 15ean aurreakordio bat lortu zuen bere ordezkaritza sindikalarekin, beste 1380 langile gutxitzeko. Abenduaren 3an Unicaja eta bankuaren gehiengo sindikalaren arteko aurreakordio bat iragarri ziguten. Liberbanekin bat egitearen ondoriozko enplegu erregulazioko espediente baterako. 1513 langileri eragingo diena. Bost, galeren aukerak. Estatu Espainoleko bankaren erreskateak 1.000 milioi euro baino gehiagoko kostua izan zuen eta horietatik 14% baino ez dizkio itzuli estatuari. Sei, banka publiko baten beharra. Mozio honen hasieran azaltzen dugu bankuek eta lehen baita aurrezki kutxek ere zerbitzu publikoa eman eta finantzia bitartekarien funtzioa betetzen dute, jarduera ekonomiko eta produktiboa errazteko.
baina ezin dugu ahaztu banku pribatuak merkataritza enpresa den aldetik dirua irabaztea duela helburu. Hau da, negozioa eta banku funtzioa bateratzen dute. Beraz, azalpenean ikusi ditugun eta bankuaren egungo funtzionamenduan ez dauden jardunbide egoki eta irizpide etiko eta oinarritutako arreta herritarrei banku publiko batek bakarrik ziurtatu dezake. Privatizazioak bankuaren jatorrizko funtzio garrantzitsua saihesteko aitzakia gisa baino balio duenez, finantza tirania askatzen da. Egunero ikusten dugun tirania horrek gutxienez bi helburu ditu. Batetik, bide telematikoari helduz, gizartearen begirada baztertzea. Haiek dena jakiten dute eta gainerakoek ezerrez. Eta bestetik, gobernuei presioa egitea eta betoak ezartzea beren gustukoak ez diren politika publiko, sozial eta laboralei errentagarritasun ekonomikoen interesak asetzen ez diren heinean. Horregatik, herri bindekatzen dugu banka publikoa, bi printzipio hauen arabera. Gehien duenari gehiago kobratzea eta kudeaketaren kostua zerbitzu horretaz gehien baliatzen direnei egostea. Behar den arreta presentziala ematea, bezeroek arreta hori jaso dezaten. Kontuak eta ordainagiriak kudeatzean sortzen zaizkien arazoi erantzuna ahal izateko. Azaldutako guztia oinarri hartuta, udalbatza honen osoko bilkuran honako onartzea eskatzen dugu. Bat, Arrasateko udalaren osoko bilkurak leatila bat irekitzeko eskatuko die Arrasateko udalerrian dauden banketxe guztiei. Leatila horretan, herritar guztiei eta 65 urtetik gorakoei lehentasunez aurrez aurreko zerbitzua bermatuko zaie lanaldi osoan. Bi, Arrasateko udalbatzarraren osoko bilkurak Arrasateko udal mugartean dauden banketxe guztiei eskatzen die lokaletara sartzeko murrizketak dauden bitartean, eta edo pertsonen arteko urruntzen neurriak gorde behar diren bitartean, neurri horiek eta beharrezkoa den beste edozein bete behar direnean, entitatearen txukurtzal bakoitzean ahalik eta edukiera handieneko itxarongela bat gaitzea hori materialki egingarria denean, edo bestela beste neurri batzuk hartzea, kalean eguraldiaren aire zabalean bezeroen ilarak sortzea saihesteko. Hiru. Arrasateko udalaren osoko bilkurak eskatzen di Arrasateko udal mugartean dauden banku erakunde guztiei azaroaren hogeita laukao 19/2017 errege dekretuan, otsailaren 28ko ECB 128/2019 eginduan eta martxoaren 22ko 164/2019 errege dekretuan xedatu dutakoa betez, oinarrezko ordainketa kontuak arautzen dituztenak, lehenengo mailan, Ileko komisioa ordainduta eta doakotasunekoa bigarren mailan, urrakortasun egoera kolektiborako eta edapenerako aukera zabala egin dezatela eta simplifikatzea aurkeztu beharreko dokumentazioa kontu horiek eskatzen dituenari. Lau, Arrasateko udaleko osoko bilkurak eskatzen die Arrasateko udal mugartean dauden banku erakunde guztiei 65 urtetik gorako pertsonei hala eskatzen badute, doako sordunketa txartelak ematea, inolako komisiorik gabe, erabilera mugen inolako ordainketarik gabe, saldo jakinaren eskakizunik gabe, erabiltzeko gutxieneko zenbatekorik gabe edo antzeko produktuak eduki gabe. Bost, kontuan hartuta bankuek beren ohiko jardueran bezeroekin bat datozen funtzio pribatuak betetzen dituztela, ala nola pentsio plan bat, inbertsio fondo plan bat, arpidetzea, akzio pakete bat edukitzea eta kudeatzea, kutxa gotor bat alokatzea eta bezeroak jarduera hori ez duela nahita ez egin behar. Baina aldi berean funtzio publikoak betetzen ditu eta bezeroa ez da eginkizun horietan ituntzen, baizik eta ezinbestean bankuaren bitartekaritza onartu behar du beste aukerarik gabe. Ala nola, gordailugilea, bere diruak entzea, ezinbesteko horniduren ordainketa, ala nola, gaza, elektrizitatea, zergen ordainketa eta tasak. Arrasateko udalaren osoko bilkurak Espainiako bankuari eskatzen dio bankuen funtzio pribatu eta publikoak argi eta garbi bereizteko eta azken horien doakotasuna edo bestela gutxieneko komisio bat ezartzeko. Sei, banka publikoa osa dezatela eskatzen di Arrasateko udalaren osoko bilkurak ekonomia gaietarako eta eraldaketa digitalerako ministerioari, ekonomiako eta enpresari laguntzeko estatu idazkaritza, bai eta Espainiako bankuari eta euskal instituzioei ere. Banka pribatuarekin bateragarria izan dadin, bankaren berezko funtzio publikoak betez eta pertsona fisikoentzako
sarbidekoak izanik honako printzipio hau bete dezaten. Saldorik handiena duenari gehiago kobratzea eta ordainagirien eta gainerako ordainbide eta kobrantzabideen kudeaketaren eta beste prestazio batzuen kostua kobratzea, batez ere zerbitzu hori gehien bat baliatzen duten pertsona fisiko edo juridikoei. Zazpi, arrasteko udalbatzako osoko bilkurak bat akordiotik logarrenera bitartekoak udal mugartean dauden banketxe guztiei eta bosgarren eta seigarren erabakietan aipatutako erakundeei helaraziko dizkie. Interbentzioak? Bai, Iba? Bai, nire aldetik eskarrak eman nahi dizkio Arrasateko pentsionista taldeari mozio hau aurkezteagatik, baina bost urte astelenero Arrasateko plazan kontzentrazioak egiteagatik, daukaten erresistentziagatik. Gaur, mozioa ekartzen dituzten aldarrikapenekin bat egiten dugu eta horregatik alde bozkatuko dugu. Bankuak dagoeneko ez dutelako herritarren beharrak asetzen eta adibidez esaten duzuen bezala aurreko zerbitzua ez da bermatzen. Eta eskerrik asko mozioa hau ekartzeagatik. Beste interbentzio horik? Ez? Bai, Anuska? Bai, bueno, guk adieraztea baita eskerrak ematen dugu mozioa aurkeztutako taldeari eta baita EAJ-taren taldetik baiezkoa bozkatuko diogu mozioari. Mila esker. Vitoriano? Buenas tardes a todos. Gracias por venir. Nosotros no podemos apoyar la moción tal y como está redactada. Sí coincidimos en varios puntos que nos parecen importantes, el 1, el 2, el 7, pero en los otros discrepamos. Sí añadiríamos un punto nuevo, que sería que se podría formar un acuerdo con el Grupo de Correos, la Sociedad Estatal de Telégrafos, para que sus oficinas funcionen como transacciones financieras básicas para mejorar la oferta de los servicios a la población, como se ha hecho en otras zonas y pueblos de España. Besterik, ba bozkatzera pasatuko gara. Mozioaren alde, mozioaren aurka. Amazortzi baiezko eta hiru ezezko. Onartua gelditzen da. 14. puntuan Sahara herriari babesa emateko mozioa, elkarrekin Arrasate taldeak aurkezturikoa, hemen bi pertsonek eskatu dute hitza eta orain da momentua. Ez dakit nor hartuko duen, sale zuk hartuko duzu lehengo edo Juan Kar, ez dakit, nahi dezuen bezala. Biek daukazu eskatuta eta nahi dezuen ordenean. Atrillera gerturatu, Juan Luis Alatril, por favor, eta atrilletik egingo dezue. Bueno, arratsaldeon guztioi. Lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkiogu gure mozioa aurkezteko aukera emateagatik. Duela gutxi, Marokok bi komunikatu zabaldu zituen, eta horien arabera, Espainiako gobernuak Sahararen gaineko Marokoko autonomia ekimena ezberdintasun hori konpontzeko oinarri serioena, sinesgarriena eta errealistena dela uste du. Handik gutxira, Moncloak beste jakinarazpen bat eman zuen, Marokorekin harreman etapa berri baten hasiera azaltzeko. Alde horretatik, elkarrekin Arrasateren ustez, Espainiako gobernuak zor historikoa du Saharar herriarekin, bere herria determinazio liberako eta demokraziarako dituen eskaerei dagokionez. PSOEk izandako jarrera aldaketa Pedro Sánchez presidentea buru duela, mugimendu harrigarria eta tristea izan da.
Elkarrekin Arrasaten, erreferendumaren eta Sahar herria librekin zehazteko beharrezko mekanismoaren alde egiten jarraituko du. Nazio Batuen erakunden ebazpenekin eta nazioarteko zuzenbidearekin bat. Gogoratu behar da, Europa Batzordeko Justizia Auzitegiak bi aldiz baliogabetu dituela Europa Batzordearen eta Marokoren arteko akordioa, eta Frente Polisarioa legezko ordenazkari izendatu duela akordioak negoziatzeko. Nazioarteko legedia errespetatzeko beste biderik ez dago. Horregatik, gaur, Elkarrekin Arrasatek mozio hau aurkezten du lehenik eta behin Saharrarei gure elkartasuna erakusteko. Beti izan gara horretan, baina gaur egun izan da gutxego izan. Gure elkartasuna adieraztea nahikoa ez dela uste dugu. Osoko bilkura honetan, hainbat puntu ekarri ditugu eztabaidara Saharrar herriari bere aldarrikapen historiakoetan laguntzeko. Arrasate beti izan da solidarioa mendebaldeko Saharrarekin eta gure inguruan bizi diren Saharrarekin. Gure ustez, une egokia da gure erakunde nagusiak, herriko udalak, berriz elkartasun horren erakusle izateko. Horren adibide da, udal honek 2004ko otsailaren 27an onartu zuen mozioa. Non luzera osoan eraikitako 2007ko horma salatzen zen, Marokok mendebaldeko Saharren ustiatzen zituen baliabide naturalak edo Saharraren aurkako giza eskubideen urraketa sistematikoa. Gogoratu behar da, mozio hau EH Bilduk, EAJ PNV, PSOEk eta Aralaren taldeen bozkekiden onartu zela. Era berean, gogoan izan behar dira, udal honek Saharako herriarekin eta harren borroka legitimoarekin egindako elkartasun keinu horiek. Ezkerra Anitza Izquierda Unida Arrasatek 2007ko otsailaren 7an aurkeztutako mozioan. Aho batez onartu ondoren. Lehen puntuan honela zihoen. Arrasateko udalak konpromisoa hartzen du Espainiak ez du deskolonizatzen kanpaina babesteko eta estatuko gobernuari eskatzen dio bere erantzukizuna bere gain har dezala, Nazio Batuen Segurtasun Kontseiluaren esparruan. Zeinaren legendakitzaren abendutik aurrera izango baitu. Data bat finkatzeko Saharrar herriarekin autodeterminazio erreferenduma egiteko. Nazioarteko legeari eta batez ere gure zentzu demokratikoari erreparatu behar diogu. Ezin dugu onartu, zestra bikoitza egotea gobernu zentralaren zati baten interes politiko eta ekonomiaren arabera. Pedro Sánchez, estatuko presidenteak berriz, Ukraineko herriaren askatasunaren alde egiten du, eta Sahar herriaren autodeterminaziorako eskubidea ukatzen du. Arduratsuak izan behar gara. Elkarrekin Arrasatek ez du beste alde batera begiratuko, eta edozein herrik izan behar dituen printzipio demokratikoetan oinarrituko bidezko eta behin betiko konponbide politikoa aurkitzeko bideak defendatzen jarraituko du. Era berean, gure babesa eman diogu Frente Polisarioak Espainiako gobernuarekiko harremanak bertan bera usteko erabakiari. Marrokoren tesi aldesteari, Saharraren autonomia ontzat emanez, eta Saharraren auzia okupatzailearekin tratu matxurren esparruan erabiliez. Mila esker denoi. Eskerrik asko, Juankar. Sale, nahi duzunia, zurea da hitza.
Hola, hola, buenas tardes. Hace 4 o 5 años, en esta sala, en un pleno, me acuerdo bien de que parece que hablamos de política y al cabo del tiempo hemos acertado. Me acuerdo bien que hablé de Iñaki Sanagasti y Julio Anguita, ¿no? De que eran los únicos que nos defendían en el Parlamento español en aquella época, porque los partidos eran 3 o 4, ¿no? Y en el 2017 o el 2018 teníamos mucha ilusión de que había más partidos y teníamos más socios que nos defendían, ¿no? Y que la política va a cambiar. Creo que nos hemos acertado. Nos hemos acertado porque realmente se ha visto la política del Partido Socialista Obrero Español hacia el pueblo saharaui. Esa era la postura del Partido Socialista. En el 76, Felipe González visitó los campamentos. Ahí están las pruebas. Pero en el 95, cuando Marruecos quería rechazar el referéndum, le sale el apoyo. Felipe González, los saharauis salen los cálculos mal. No puede haber un referéndum. 80 cabezas de familia no pueden votar. 2007, Zapatero. Otra cosa más, que Zapatero había planeado Argelia y Francia, si hay alguna forma de que se acogieran los campamentos refugiados para que desapareciera la, yendo al lado humanitario, de que no sé qué, pero no era a favor de los refugiados, sino para que desapareciera la causa saharaui. Llegó Pedro Sánchez, mala suerte, tiene socios. Yo no sé quién traicionó, uno traicionó otro, otro traicionó otro. Aquí por lo menos todo el mundo traicionado. Pedro Sánchez traicionado por Marruecos, Pedro Sánchez traicionó a sus socios, pueblo saharaui traicionado. Es que no lo sé. O hay una cosa que es cierto. En los cuentos que se decían en las películas que cuando hay que ir a visitar, pedir una audiencia a un sultán, hay que llevarle un regalo. Y como Pedro Sánchez no tenía caballos para llevarlo o lo que sea, pues le ha regalado el Sáhara. Pero el Sáhara, y nadie habla de los saharauis. Aquí parece una cosa que se le había comentado mucho a los amigos, que los marroquíes dicen, el Sáhara es marroquí, pero nosotros los saharauis no somos marroquí. Pues eso es lo que está haciendo el Partido Socialista. Habla del Sáhara Occidental. Pero no habla de los saharauis, ni siquiera ha hablado de los saharauis. Eso es un giro, pero no sé, es que nosotros los saharauis, que pues somos africanos, pues menos avanzados, menos esto, pero hay una cosa que no nos entra en la cabeza. ¿Cómo puedes decidir por un pueblo sin consultarlo? Y presume de progresista y de democrático. Señores del Partido Socialista, ¿nos podéis mirar? ¿Nos podéis mirar? ¿Cuánto valemos? Los que estamos sentados aquí, ¿cuánto valemos? No, ¿valemos algo? ¿O valemos lo mismo que los camellos, no? Para agradecer a un sultán que nuestra tierra es suya. ¿Os parece lógico? Yo os pido hoy, por favor, que votáis por conciencia, no a orden del partido. Yo no puedo decidir por vosotros. ¿Nos podéis apoyar en las negociaciones a buscar una solución después de 47 años de conflicto y de exilio? ¿Nos podéis ayudar a buscar una solución? ¿Nos podéis animar a buscar una solución? Pero no lo podéis vender.
Y esto no es nada nuevo. Y también pido a los socios del gobierno, del Partido Socialista, hagan algo. Si dejáis Pedro Sánchez yendo a su aire, eso termina en manos de Naciones Unidas, que el Sáhara es marroquí. Y eso es lo que pretende Estados Unidos y pretende Francia y pretende esto. Hagan algo, párenle los pies y paren ese giro que ha dado. Nuestra opción eran vosotros, no era el Partido Socialista. Eran los socios que estaban formando el gobierno. Párenle los pies. Los valores de las personas están encima de los sillones y de todo esto. Y para terminar, a los partidos socialistas os vuelvo a decirle lo mismo. Esto no es democracia, lo que estáis haciendo con nosotros. Y esto no es progresista. Y esto no es ser de izquierda. Y os digo una cosa. Vaya favor había hecho a Vox. Porque todo esto es por Ceuta y Melilla. Para vuestra información, si Pedro Sánchez no quiere decir algo, en Naciones Unidas, Marruecos ha pedido la descolonización de Ceuta y Melilla. Y está encima de la mesa de Naciones Unidas. No del Consejo de Seguridad, sino de Naciones Unidas. Y Marruecos tiene el apoyo de toda África y Latinoamérica y Asia para llevarlo adelante. Entonces está presionando España por Ceuta y Melilla. Mientras el Sáhara lo tenemos, Ceuta y Melilla, no vamos a hablar de ello. Pero algún día entraremos. Y eso lo sabemos nosotros los saharauis. Os pido que votáis a conciencia y no votáis a orden de partido. Muchas gracias y disculpen. Eskerrik asko, Sale. Kaixo, gu gare emakume Saharakoak, eta nahi dugu gure ahotsa entzutea mundu guztia eta gure egoera esplikatzea edo osea nahi dugu gure ahotsa oso urrin heltzea. Bai, ze hau da kasu bat oso lotsagarria egin duena Pedro Sánchez, Sahara marrokarra bakarrik esatea ez dauka ez dauka ezebez esateko bakarrik Sahara marrokarra eta guri egoera hau asko afektatu zaigu. Umeak gauza gehiegi afektatu du kasu hau. Eta ba, gu nahi dugu bakarrik eskatu mundu guztia ez da gurekin egon behar, baina gu apur bat, apoio bat nahi dugu zuena eta apoio. Osa, nahi dugu apoio bat recibitzea mundu guztetik. Eta hori, eta... No. Arratsaldeon, ya lo siento que no controlo bien el euskera, aunque estoy aprendiendo. No vamos a hablar de España porque estamos en Euskadi y en Arrasate Mondragón. Yo lo que estoy es muy decepcionada un poco con el pueblo de Mondragón porque... El día 22 de marzo Pedro Sánchez dijo que el Sáhara apoya a Marruecos, que el Sáhara sea marroquí y en este caso no somos de Marruecos, queremos ser libres. Por eso hace 47 años vivimos en unos campamentos de refugiados en Argelia y no vi ningún apoyo por parte del pueblo de Mondragón. Llevo aquí muchos años y me dio mucha vergüenza estar ahí en la plaza y que no se molestara nadie en preguntar qué es, dónde está el Sáhara Occidental situado en el mapa. Entonces, lo que pido a este ayuntamiento y a este pueblo, ya que vivo aquí, soy ciudadana, que se informen, se empaticen un poquito con la causa del pueblo saharaui. Porque yo tengo muchos amigos vascos y estoy segura 100% que la causa saharaui en este pueblo no saben qué es. Y no los culpo a ellos, culpo al pueblo
por no darnos la oportunidad de contar nuestra historia real, como yo que soy joven y quiero seguir con mi causa, y que por lo menos el pueblo en el que vivo empatice un poco con el pueblo saharaui. Con eso que estamos súper decepcionados porque todo el rato nos están diciendo que somos marroquíes simplemente por llevar un velo, que yo en este caso lo llevo hoy, porque estamos con el Ramadán y llevamos todos, pero yo normalmente no llevo. Puedo ir de cualquier forma y me juzgan solo porque llevamos esto. Aquí en este pueblo hay mucho racismo. Si vas de una manera, lo siento mucho, pero es la verdad. No os voy a engañar porque he trabajado mucho de cara al público y me conoce mucha gente. Y el día que llevo velo es malo y el día que no lo llevo sí van a empatizar, pero bueno, lo único que queremos es eso, que nos deis un poco de apoyo a la causa del pueblo saharaui en estos momentos. Eskerrik asko. Eta beste aldetik nahi nuen hitz egin ikastolei buruz, ni adibidez ikaslea naiz, eta ikastola batean ikasten dut, eta nahi dut esan ba, dagoela errazismo asko ikastoletan, adibidez ni esaten duztie, ez dago jende asko, ikasle asko ez dakie Sahara zer pasatzen dagoen, eta holan bakarrik entzuten dute Sahara marrokoa eta hori dela. Eta oza, niri hori ez zait gustatzen zen, nik ez naiz marrokarra. Ni nire herrian jaio naiz eta ez naiz marrokarra. Ta nahi dute ba, eskatu ba, informatzea gehiegi eta ez izatea, ez bakarrik entzutea zerbait eta izatea ze ez dakizue ze aldu sentitu pertsona horik. Esatea gaitik zu marrokarra zara bakarrik entzutea gaitik Sahara marrokarra dela eta bai, alda izan gatazka hori dagoela marrokar eta Sahara, baina hori ez du nahi izan gu garela marrokarra, gu Saharakoa gara eta ez zait iruditzen ondo pasau behar dutela nik edo beste Sahara, beste ume bat Saharara den ikasten dagoela hemen, ze oso txarto pasatzen da. Eta eskerrik asko entzutea gaitik nago zurdurik eta espero dut ulertzea. Eskerrik asko. Bueno, y por último, lo último que nos quieren hacer es quitarnos del mapa, porque el Sahara está en un sitio y hay una línea imaginaria, y ahora mismo España lo que ha hecho, que ha tenido una comida Pedro Sánchez con Mohamed VI, ahora por Ramadán, que hay gente pasando hambre y ellos ahí a todo, a tutipleni, y entonces lo que nos han hecho lo último es querer unirnos a Marruecos en el mapa. Bueno, y eskerrik asko. Eskerrik asko, orain mozioa irakurtzera pasatuko gara, eta ondoren etorriko dira interbentzioak. Mendebaldeko Sahara Espainiaren kolonia izan zen 1885-tik 1965-era bitartean. Eta herrialde hartako 43. Probintzia izatera iritsi zen 1948-tik. 1975-ean, Fronte Polisarioaren resistentziarekin Marokoko okupatu bazuen ere, Espainia hartu izan da nazio batuek deskolonizatzeke daukaten lurralde baten administratzailetzat. Ordutik, 1981 arte, gerra izan zen, urte horretan bi aldeek zuetena sinatu baitzuten autodeterminazio referenduma egiteko asmoarekin. Baina 30 urte igarota erreferendum hori egin gabe dago oraindik, eta 2005-tik Marokok bere jarrera aldatu zuen eta Saharari autonomia eskaini zion. Nazio batuen aldetik, 11 aldiz autodeterminazio referendum baten alde egindako ebazpenek diotenaren aurkako nazioarteko legedia urratuz. Izan ere, EBEko Justizia Auzitegiak 2005-ko abenduaren 10-ko erabakian adierazi zuen, Mendebaldeko Sahara ez dagoela Marokoren nazioarteko mugen barruan. Marokoko erresumak ez duela nazio batuen edo nazioarteko beste erakunde baten agindurik Mendebaldeko Sahara administratzeko. Eta Marokoko erresumak Mendebaldeko Sahararen gainean duen subiranatasuna baliogabea dela. Eta ez duela onartzen ez EBEk, ez da nazio batuek ere.
Epai hori, Europako Batasuneko Justizia Auzitegiak berretzi zuen 2021ko irailaren 29an, argi eta garbi. Mendebaldeko Saharako lurraldeak eta Marokokoak desberdinak dira. Eta haien jarduera ekonomikoen onura guztiek Sahara herriarenak izan behar dute. Nazio Batuek ezarritako hilduen barruan, ikuspegi zabala arduratxo eta elkarrizketazkoa merezi duen egoera baten aurrean, Espainiako gobernuaren jarrerak erabat neutrala izan behar du. Izan ere, alderdien arteko bitartekaritza egiteko neutraltasun jarrera horrek Eneberen barnean Mendebaldeko Sahararen lagunen taldean sartzea ahalbidetu zuen Eneberen segurtasun kontseiluan beti eskubidea duten bost herrialdeetatik laurekin batera, AEB, Errusia, Erresuma Batua, Frantzia eta Espainia. Gatazkari bilatzen zaion edozein konponbidek Eneberen segurtasun kontseiluaren 2021ko urriaren 29ko 2006 ebazpenean jasotakoa bete behar du. Implikatutako alde guztiek politika bidezkoa, iraunkorra eta onargarria lortzeko konpromisoa berretsiz. Gobernuko presidenteak duela gutxi egindako adierazpenak martxoaren 18an ostirala, prentzara filtratu zirenak eta kanpo arazotako ministroak prentzaurreko batean baieztatu zirenak Sahararen autonomia aitortuz aurretik azaldutakoaren aurka doaz eta Marokok lurralde horretarako bilatzen duen jarrera indartzen dute. Adierazpen horiek ez dute adierazten ez Espainiako gobernuak ez Espainiako herriak gatazka honen untaltasunari buruz duten adostasuna eta Saharar herriaren aurkako traizio hutsa dira, baita Espainiako gizarteari eta koalizio gobernuari ere. Nazioarteko zuzenbidea urratzen dute eta areagotu egiten dute eremu horretako ezegonkortasun giroa. Adierazpen horiek Marokoko erregearen xantaia argi baten ondorioa baino ez dira izan. Xantaia hori Marokoko gobernuak Espainiako gobernuari etengabe egindako eraso eta itxuskerei gehitu behar zaie. Kanarietako urak bereak direla deklaratu du. Behin eta berriro errepikatzen ditu bereak ez diren baliabide naturalen arrantzari, merkaturatzeari eta usteapenari buruzko legezkanpoko erreklamazioak. Lurraldean duen autoritatea ezbaidako aintzat hartuta eta bereziki migrazioa arma gisa erabiltzen duelako. Azaldutakoan oinarrituta eta jakitun izanik Espainiako estatuak gatazka honen inguruan hartzen duen jarrera ganbera legegileetan eztabaidatu ondoren hartu behar dela non alderdi politiko guztiek beren iritzia eta jarrera ezagutzera eman behar duten Saharar herria errespetatu behar duen konponbide bat bilatuz herri aske gisa bere etorkizuna erabakiaz mozio hau aurkezten dugu. Bat, Arrasate Kutalak Eneberen segurtasun kontseiluaren 2006-2002 zenbakiko ebazpena 2021ko urriaren 29ko babesten du. Ebazpen horretan berretxe egiten da alde guztientzat irtenbide politiko bidezkoa, iraunkorra eta onargarria lortzeko konpromisoa eta Mendebaldeko Saharako herriaren determinazio askea aurrikusten duena. Bi, Arrasate Kutalak Espainiako gobernuaren jarrera erabat neutrala babestea gatazka honetan, nazioarteko legeria errespetatuk eta Pedro Sánchez gobernuko presidenteak egindako alde bakarreko adierazpenak gaitzetziz. Hiru, Arrasate Kutalak Eneberen ebazpen multzoa babestea, Mendebaldeko Saharan hainbat hamarkadetako gatazkei irtenbidea emango diena, Saharar herriarentzako autodeterminazio referendum baten bidez. Lau, Arrasate Kutalak Saharar herriari udalerri honen babesa helarazten dio. Hainbat, hamarkadatako elkartasunaren, laguntza humanitarioaren eta aurren harreraren alde egin ondoren. Bost, udal honek akordio hauek helaraztea legegintzako gorteei, kongresua eta senatua, eta Eneberen lehen, hirugarren eta laugarren batzordeei. Interbentzioak, Anuska? Bai, arratsaldean berriz ere. Bueno, lehenik eta behin, bai Dabila jauna, Salek jauna, Saharauiar emakumeak, zuen izenak emakumeon izenak ez dakizkit, baina bueno, lehenik eta behin eskerrak eman, zuen hitzak gurekin osoko bilkuna honetan partekatzeagatik. Gaur goizean, eta bueno, egun hauetan hitz egin dugu bai elkarrekin arrezateko talerekin, Merino jaunarekin, Merino jauna, plazar bada beti zu hemen gure artean ikustea, eta Salek jaunarekin ere hitz egin dugu, eta zuzenean adierazi diegu EAJ-aren gure babesa zuek gaur hemen aurkeztu dezuten
elkarrekin Arrasatek aurkeztu duen mozioari. Gure babesaz Mendebaldeko Saharari, gure elkartasuna, bereseke besarkada bat gure artean bizizareten emakume eta gizonezkoei, Mendebaldeko Saharako gizonezko eta emakumezkoei, eta egia da batez ere zuei emakumeoi hemen gaur entzunaz, argi geratu zaigu, oraindik, Mendebaldeko Saharako errealitatea ezagutzeko etxeko lanak ditugula, gabezia batzuk ditugula herri bezala, hemen adierazi dituzuen bezala, eta etxeko lanak utzi diguzue. Etxeko lan horiek gure erantzunkizunagatik helduko dizkiogu, eta alde neurrian, zuekin elkarlanean, saiatuko gara, zuek gaur hemen erakutsi diguzuen eta esan diguzuen gabezi horrei aurre egiten. Beraz, gure babes osoa zuei. Mila esker. Beste interbentziorik, Eva? Bai, adieraztea, pleno honetan hiru mozio berdin, o sea, hiru mozio dauzkagula gai berdinaren inguruan, naiz eta bat udal talde batek, bueno, udal kanpotik datorren. Eta hau uste dugu agerian uzten duela, ba udal barruan gaiak lantzeko daukagun, ba borondate falta, edo zailtasuna behintzat. Eta gainera bi mozio berdin aurkeztu dira eta biak gai zerrendara sartu dira. Quería comentaros que nosotros en esta moción nos vamos a abstener, pero no por el contenido, sino porque en el siguiente punto hay una moción exactamente igual, o sea, estamos tan de acuerdo que la moción, el contenido es igual, pero queremos visibilizar la falta de voluntad que existe en este ayuntamiento entre los grupos políticos para sentarnos y acordar algo. ¿Por qué digo eso? Porque hay tres mociones diferentes sobre el mismo tema. Y entonces nosotros en esta nos vamos a abstener, pero ya os digo que en la siguiente es exactamente igual el contenido y la vamos a apoyar. Solo queríamos hacer eso para criticar el funcionamiento interno que tiene el ayuntamiento y la incapacidad que tenemos los partidos políticos para sentarnos y hablar, que es una pena. ¿Este intervención, Rick? ¿Baimeder? Bai, guk apur bat bebai hildo beretik, hiru mozio dauz, hirurak oso antzerakoak, bueno, bi berdinak eta hirugarren bat, gauza berdinak eskatzen dira, eta, bueno, Saharako herriari elkartasuna adierazten dioten hiru mozio dira, orduan jarraituko dugu berdina, honetan abstenitu ingo gara, ez edukia batik, baizik eta apur bat ordena jartzeko, eta bai eskatzen dudana da, hurrengoan ia denbora gehiago daukogun, edo denbora gehiago hartzen dugun, hau berriz ez gertatzeko. Eskerrik asko, eta eskerrik asko etortzia batik. Bai, Vitoriano. Buenas tardes a todos de nuevo. Bueno, sí puedo coincidir con Eva, porque al haber tres mociones, que encima dos son iguales, que una es la que ella ha presentado, si viene más tarde, lo lógico es que se hubiese retirado y hubiese quedado solo. Pero bueno, por lo que voy a leer a continuación, voy a dejar bien claro cuál es nuestro voto frente a esta moción y a la que luego se leerá de Eva y luego la del PNV, que será en contra. La diplomacia ejercida por el Gobierno de España respecto al Sáhara Occidental y Marruecos, se hace con voluntad de hacer avanzar una solución al largo conflicto del Sáhara respecto a su futuro y al de las relaciones bilaterales entre España y Marruecos. Un futuro mejor para el Sáhara solo será posible mediante negociación y acuerdo por las dos partes implicadas directamente, el Sáhara Occidental y Marruecos, como así señala la ONU. En la posición política expresada en la carta del presidente Pedro Sánchez al rey Mohamed VI del 14 de marzo de 2022, hay una reflexión y consideración sobre problemas comunes. Es razonable que sobre ella se hagan valoraciones y que éstas sean diversas. Para los socialistas, las valoraciones se sitúan en los movimientos políticos producidos en los últimos años, en el marco internacional y muy especialmente en el seno de la Organización de Naciones Unidas. Atendiendo a la historia más reciente, concretamente en 1991, la resolución 690 de la ONU, y en su punto 2, dice:
expresa su apoyo total a los esfuerzos del secretario general en relación con la organización y supervisión por las Naciones Unidas, en cooperación con la Organización de la Unidad Africana, de un referéndum de libre determinación del pueblo del Sáhara Occidental, de conformidad con los objetivos mencionados. Un referéndum para elegir entre la independencia o la integración en Marruecos. En 2007, Marruecos propone un plan de autonomía para el Sáhara Occidental ante Naciones Unidas. Desde entonces hasta hoy, en el seno de la ONU, en diferentes ocasiones, se ha tratado este conflicto y también se ha considerado la propuesta de autonomía hecha por Marruecos. La resolución más reciente es la 2602 de 29 de octubre de 2021, en la que dice lo siguiente. Reafirmando su compromiso de ayudar a las partes a alcanzar una solución política justa, duradera y aceptable para todas ellas, basada en la avenencia que prevea la libre determinación del pueblo del Sáhara Occidental en el marco de disposiciones conformes a los principios y propósitos de la Carta de las Naciones Unidas y haciendo notar la función y las responsabilidades de las partes a este respecto. Tomando nota de la propuesta marroquí presentada al secretario general el 11 de abril de 2007 y acogiendo con beneplácito los esfuerzos serios y creíbles de Marruecos por hacer avanzar el proceso hacia una solución, y tomando nota también de la propuesta presentada al secretario general por el Frente Polisario el 10 de abril de 2007, alentando a las partes, en este contexto, a que sigan demostrando la voluntad política de alcanzar una solución, incluso ahondando en sus deliberaciones sobre las respectivas propuestas y volviendo a comprometerse con las gestiones de las Naciones Unidas con realismo y espíritu de avenencia y alentando además a los países vecinos a que contribuyan al proceso político. Pone de relieve la necesidad de alcanzar una solución política a la cuestión del Sáhara Occidental, que sea realista, viable, duradera y aceptable para todas las partes, y esté basada en la avenencia, así como la importancia de adoptar el enfoque estratégico de la MINURSO y orientar los recursos de las Naciones Unidas con este fin. El compromiso del Gobierno de España con la población saharaui es claro y creciente. Somos el primer donante bilateral europeo. A través de la Agencia Española de Cooperación Internacional para el Desarrollo, atendemos necesidades alimentarias y de salud. Y queremos extender a las educativas por un importe de 5,5 millones de euros en 2020 y 7,7 millones en 2021. A esa solidaridad hay que sumar lo que aportan desde lo institucional las comunidades autónomas y entidades locales. La posición del Gobierno de España, 47 años después de haberse iniciado el conflicto entre Marruecos y el Sáhara Occidental y 31 años después de la resolución de la ONU sobre el referéndum de autodeterminación, que como demuestran los hechos está bloqueada, es valiente y pretende ayudar a que algo se mueva en el camino hacia la solución. Es respetuosa porque asume que son las partes Marruecos y Sáhara Occidental las que tienen la capacidad de acordar y porque lo hace siempre en el marco de las resoluciones de la ONU. Es valiente y es buena para la ciudadanía española porque ayuda a resolver problemas de gran calado con Marruecos. Respecto a la seguridad, la circulación, el control de flujo migratorio, la cooperación en materia antiterrorista, la circulación de personas y mercancías, las relaciones comerciales entre empresas de otros países y las empresas españolas en Marruecos, la afección negativa de una deficiencia relación política entre Marruecos y España tiene para las provincias españolas del Atlántico y del Mediterráneo y muy especialmente para Andalucía la seguridad de las fronteras de Ceuta y Melilla y las marítimas de Canarias. La posición del Gobierno de España tiene
una consideración positiva por la Unión Europea, países como Francia y Alemania. El Frente Polisario tiene derecho a defender lo que considere oportuno. Marruecos también. España tiene derecho y obligación de usar la diplomacia para ayudar al Frente Polisario, resolver problemas con Marruecos y atender las necesidades de la ciudadanía española, con soluciones y siempre en el marco de la ONU. Bueno, beste interbentziorik badago, ba, bozkatzera pasatuko gara. Mozioaren alde, mozioaren aurka, abstentzioak. Bederatzi baiezko, 8 abstentzio eta 3 ezezko. Ba, onartua gelditzen da. Nik bai eskatu nahi dizuet, mesedez, 5 minutuko recesoa egin dezagun hemen jen batzuk komunetara joan den izateko. Vale, 5 minutuko recesoa eta gero bueltatuko gara. Eskerrik asko.
Bueno, eskerrik asko, jarraitzen dugu. A ver. Bai, eskerrik asko, isiltasuna mesedez, jarraitzen dugu osoko bilkurarekin, esatea 14. Puntuko boskaketan, ez? Boskaketan korrekzio bat egin behar dala. Bai, 9 baiezko, 9 abstentzio eta 3 ezezko. Onartua gelditzen da, 15. Puntuan, Sahara herriari babesa adierazteko mozioa Podemos Arrasate udal taldeak aurkeztutakoa. Mendebaldeko Sahara Espainiaren kolonia izan zen 1985-tik 1975-era eta 43. Probintzia izatera iritsi zen 1978-tik. Marokok 1975-ean okupatu bazuen ere, Fronte Polisarioaren erresistentziarekin Espainia deskolonizatzeke zegoen lurralde baten potentzia administratzaietzat hartu du une oro NBE Nazio Batuak erakundeak. Ordutik, 1981 arte gerra izan zen. Urte horretan, bi aldeek zuetena sinatu baitzuten autodeterminazio erreferenduma egiteko asmoarekin. Baina erreferendum hori egin gabe dago oraindik eta 2005-tik Marokok bere jarrera aldatu du eta Saharari autonomia eskaini dio Nazio Batuen aldetik 11 aldiz autodeterminazio erreferendum baten alde egindako ebazpenek diotenaren aurkako nazioarteko legedia urratuz. Izan ere, EBEko justizia auzitegiak 2015-ko abenduaren 10-ko erabakian adierazi zuen, Mendebaldeko Sahara ez dagoela Marokoren nazioarteko mugen barruan. Marokoko erresumak ez duela Nazio Batuen edo nazioarteko beste erakunde baten agindurik Mendebaldeko Sahara administratzeko. Eta Marokoko erresumak Mendebaldeko Sahararen gainean duen subiranotasuna baliogabea dela eta ez duela onartzen ez EBEk ez da Nazio Batuek ere. Epai hori, Europar Batasuneko Justizia Auzitegiak berretzi zuen 2021-ko irailaren 29-an. Argi eta garbi, Mendebaldeko Saharako lurraldeak eta Marokokoak desberdinak dira, eta haien jarduera ekonomikoen onura guztiek Sahara herriarenak izan behar dute. Nazio Batuek ezarritako ildoen barruan ikuspegi zabala, arduratsua eta elkarritasunezkoa merezi duen egoera baten aurrean, Espainiako gobernuaren jarrerak erabat neutrala izan behar du. Izan ere, alderdien arteko bitartekaritza egiteko neutraltasun jarrera horrek NBren barnean Mendebaldeko Sahararen lagunen taldean sartzea albidetu zuen. NBren segurtasun kontseiluak beto eskubidea duten 5 herrialdetatik 4rekin batera, AEB, Rusia, Erresuma Batua, Frantzia eta Espainia. Gatazkari bilatzen zaion edozein konponbidek NBren segurtasun kontseiluaren 2021-ko urriaren 29-ko 2002 ebazpenean jasotakoa bete behar du. Implikatutako alde guztiek politika bidezkoa iraunkorra eta onargarria lortzeko konpromisoa berretsiz. Gobernuko presidenteak duela gutxi egindako adierazpenak martxoaren 18-an ostirala, prentzara filtratu zirenak eta kanpo arazoetako ministroak prentzaurreko batean baiestatu zirenak, Sahararen autonomia aitortuz, aurretik azaldutakoaren aurka doaz, eta Marokok lurralde horretarako bilatzen duen jarrera indartzen dute. Adierazpen horiek ez dute adierazten ez Espainiako gobernuak ez Espainiako herriak gatazka honen neutraltasunari buruz duen adostasuna, eta Saharar herriaren aurkako traizio hutsa dira, baita Espainiako gizarteari eta koalizio gobernuari ere, nazioarteko zuzenbidea urratzen dute eta areagotu egiten du eremu horretako ez egonkortasun giroa. Adierazpen horiek Marokoko erregearen xantaia argi baten ondorio baino ezin dira izan. Xantaia hori Marokoko gobernuak Espainiako gobernuari etengabe egindako eraso eta itxuskeriei gehitu behar zaie. Kanarietako urak bereak direla deklaratu du. Behin eta berriro erapikatzen ditu bereak ez diren baliabide naturalen arrantzari, merkaturatzaiari eta ustiapenari buruzko legezkanpo erreklamazioak, lurraldean duen autoritatea ez baitako aintzat hartuta eta bereziki migrazio arma gisa erabiltzen duelako. Azaldutakoan oinarrituta eta jakitun izanik Espainiako estatuak gatazka honen inguruan hartzen duen jarrera, ganbera legegileetan eztabaidatu ondoren hartu behar dela, non alderdi politiko guztiek beren iritzi eta jarrera ezagutzera eman behar duten, Saharar herria errespetatu behar duen konponbide bat bilatuz, herri aske gisa bere etorkizuna erabakiz, Arrasateko Podemos udal taldeak akordio hauek onar ditzela proposatzen diogu udalbatzarrari. Bat, Arrasateko udalak NBren segurtasun kontseiluaren 2002 zenbakiko ebazpena 2021-ko urriaren 29-koa babestea.
Ebazpen horretan berretxe egiten da alde guztientzat irtenbide politiko bidezkoa, iraunkorra eta onargarria lortzeko konpromisoa, eta Mendebaldeko Saharako herriaren determinazio askea aurrikusten duena. Bi, Arrastek udalak Espainiako gobernuaren jarrera erabat neutrala babestea gatazka honetan nazioarteko legeria respetatuz eta Pedro Sánchez gobernuko presidenteak egindako alde bakarreko adierazpenak gaixetziz. Hiru, Arrasteko udalak eneberen ebazpen multzoa babestea. Mendebaldeko Saharan, hainbat hamarkadetako gatazkei irtenbidea emango diena, Saharar herriarentzako autodeterminazio erreferendum baten bidez. Lau, Arrasteko udalak Saharar herriari udalerri honen babesa helarazten dio, hainbat hamarkadatako elkartasunaren, laguntza humanitarioaren eta aurren harreraren alde egin ondoren. Bost, udal honek akordio hauek helaraztea legintzako gorteei, Kongresu eta Senatua, eta eneberen lehen hirugarren eta logarren batzordeei. Interventzioak, bai eba? Mozio honen bitartez, Arrasateko udalaren babesa lortu nahi dugu Saharako herriari. PSOEak autodeterminazio eskubidea defendatzeari utzi dio eta orain legez kanpoko okupazioa defendatzen duelako. PSOEak eukidauen posizionamendu aldaketa gaitzesten dugu eta gure elkartasuna adierazi Saharako herriari eta Saharar herritarrei ere. Uste dugu negokia dela orain Ukrainaren gatazkaren harira ere, bidegabekeriak eta inbazioak jasaten dituzten herri guztientzat babesa adieraztuko. Eta hau guztiagatik babesa eskatzen dizuet, alderdi guztiak. Bez interventzioak? Bai, Anuska? Bai, aguen, Andrea. Da guztiok entzun dugun bezala orain idazkariak irakurri du eta mozio da aurrekoaren mozio berdina, hitzez hitz. Eskatu dizugu pleno hasi auretik mozio kentzeko azken finean mozio berdina zalako, hitzez hitz, berdina, adierazu diguzu ezetz, eta gu noski aurrekoari gure babesa adierazoi diogu, eta hasiera batetan ez dugu ulertzen zergaitik gai berdina, hitzez hitz, gai berdina zergaitik bozkatu behar dugun, ez zaigu oso argi geratzen, baina aurretik zelan dijoan gure babesa, hemen mintzat abstentzioa emango dugu, irten dadin, baina hori ez dugu ulertzen da aurrekoa hitzez hitz berdina izan da, zergaitik bozkatzen dugun berdina. Mila esker. Bai, Maider. Naiz eta hitzez hitz berdina izen, ezberdintasun bat dau. Eta da nork aurkezten duen. Horrez ezberdintasun bat dau. Eta ikusten ari garena da, ez gaitasun izugarria udal honetan, danok alde gauzen, herri saharauiaren alde gauzen alderri guztiok, parkatu esatia, baina zelako ez gaitasun itzela euki gauen, hau gertatu ez izeteko. Horregaitik guk saiatuko gara, mozio guztiak aurrera ateatzen ez dago zentzurik, lengua baietz bota bat zen baldin badozue, oinguan ez ateratzia, baina azkenian gauzia da, dano gauzela gauza baten alde, eta hemen ematen duela dela arazo tekniko bat eta ez politikoa. Ez tozue pentsetan hau lehen hau konpondu behar zala? Bai, ba? Bai, lehen azaldu da moduan, ez dugu mozio hau erretirat, parkatu. Katu, aztuga gauza bat, guk bozera male batzordean, fansan ostegunean, proposamen bat jarri gauen, mai gainean, adierazpen instituzionala, imposiblia da, ezinezkoa da, zoe alde etzalako agertuko, baina ezke inolako, osea, irakurri besta adierazpen instituzional hori, Arrasateko EH Bildu saiatu da, ostegunetik mesedez lortzen akordio bat gai honen inguruan, eta gauz, benetan, nahiko lotza politikoa ematen dauen egoera baten. Eta Sahara herritarren aurrian, geratzen ari gara, geratzen ari garen bezala. Eta guk EH Bildutik hau ekiditu nahi genuen, eta zoritxarrez ez da posible izan. Barkatu eba, eh? Terik, bai eba? Bai, lehen azaldu dan bezala eta Maiderrek esan duen bezala, hiru mozio gai berdinaren inguruan daukagu, eta guk ez dugu erretiratu gure mozioan ez eta berdina izan, hau ikustarazteko eta udaletxean daukagun
Ba, adosteko zailtasunak ba, biztaratzeko, ez? Zeurrengo puntuan dago beste mozio bat, zuena, Saharari buruz ere, eta EAJak aurkeztutakoa. Nik ere esan izuen, bozera maile batzordean adosteko bidea eraikitzeko bueno, ba, borondatea geneukala, zuekin hitz egiteko, eta elkateren erantzuna ez izan zen. Orduan. Eskerrik asko. Bai, bueno, lehenik eta behin egia da bilduko bozeramaileak egin zenutela saiak erabat eta adierazpen instituzional gisa proposamen bat egin zeniguten, guretzako urria geratzen zen, urria. Horregatik ez honun ikusten guk uste genuen EAJak aurkeztutakoak borobilagoa zala, eta horrela uste dugu. Hauen Andrea, gaur goizean ere hitz egin dugu bai Sale Jaunarekin eta beste alderdiak atara duen taldearekin baita elkartu gara. Beraiekin elkartu gara eta beraiekin adostu dugu bai beraien aurrera ateratzea eta bai gurea aurrera ateratzea izan da adostutako gai bat guk saiakera egin dugu. Eta Uin Andrea, ostegunean bertan guk esan genizuna zan gurea ulertzen eguna borobilagoa zala eta gurera txikitzeko. Hori izan dizugu, eta gertatu dana da, eta berrez errepikatzen dut. Zuek daukazuten, alderdien artean daukazuten, beste, arazotan gu ez gara sartzuko, gu bakarrik esaten duguna da, egon direla, bi mozio, berdin, berdinak, izan dira, hitzez hitz, segurea, irakurri badozu, eta ziur baiet, ez dauka, ez da, bai zioan, mozioaren zioan, eta baita ere puntuetan, desberdintasunak daude, eta guk uste dugu, benetan, zintzotasunez, benetan borobila gurea dana. Babai, horrela uste dugu, lakorainik ere errespetu pizkat eskatzen dut, hitz egiten nagoenean, oposizioaren aldetik, besterik ez. Dana dala, esaten duguna, garrantzitsua da gaur zer gaitaz ari garen, Mendebaldeko Saharaui errealidadea ezagutu dadin, gure babesa adieraztea, eta horrekoari baiezko eman diogu, eta orain zelan ez diogu zentzu eskorik ikusten, baina gure babesa mantentzen degunez, azten ditu egingo gara urten dadin inungo arazo gabe. Besterik ez, mila esker. Vitoriano? Bueno, yo no me voy a repetir, ya con lo anteriormente he dicho, lo añado en esta. Maider? Noen, baina ez, nahikua daia. Ba, bozkatzera pasatuko gara. Mozioaren alde, mozioaren aurka, abstentzioak. 9 baiezko, 3 ezezko eta 9 abstentzio. Onartua gelditzen da. 16. puntuan, Espainiako gobernuko agintariek Mendebaldeko Saharako gatazka politikoaren inguruan jarrera errotik aldatu izana arbuiatzeko mozioa EAJ PNV udal taldeak aurkeztutakoa. Espainiako estatuak arrazoi historiko, politiko eta juridikoengatik erantzunkizun handia dauka bizi-bizi dirauen Mendebaldeko Saharako gatazka politikoan. Izan ere, 1975ean Hagako nazioarteko auzitegiak legezkanpoko jozituen Madrilgo akordioak. Ondorioz, Marokok ez dauka subiranotasunik Mendebaldeko Saharan eta okupazioa legezkanpokoa da erabat. Duela hamarkada batzuk nazio batuen gutunean, jasotzen denarekin bat etorriz, NB-ek Mendebaldeko Saharaz adierazi zuen lurralde ez autonomoa dela, gobernu propioa osotasunean eskuratu ez duten herrien lurraldei ematen zaien izendapenaren arabera. Afrika osoan Mendebaldeko Saharakoa da, oraindik etenda dagoen estatutu postkolonial bakarra. Halaber, Nazio Batuen erakundeak Espainiako gobernuari etengabe erreklamatu dio potentzia kolonial administratzailea izanik, de jure ere bai, Auzitegi Nazionalak 2014an ebatzi zuen autoaz geroztik, ahalegindu dadila, behar adina Saharako herriak bere autodeterminazio eskubidea erabil dezan erreferendumaren bidez. Espainiako gobernuaren alde bakarreko erabaki berri hau ez da jarrera sinesgarria, ez da errealista ere, izaera politikoko gatazka hau konpontzeko. Horiek horrela, bat, Arstek udalak erabat arbuiatzen du Espainiako gobernuko agintariek Mendebaldeko Saharako gatazka politikoaren inguruan jarrera errotik aldatu izana. Historian inoiz ez bezala.
Aldaketa honek esan nahi du, Marokok mendebaldeko Sahara erabat bereganatzeko dituen asmo eta ambizioekin bat egiten duela Espainiako gobernuak. Bi, Arrasateko udalaren ustez, Espainiako gobernuaren azken jarrera horrek, erabat urratzen ditu nazioarteko zuzenbidea, nazio batuen gutunaren printzipio eta baloreak, eta nazio batuen segurtasun kontseiluaren ebazpenak. Irtenbide politiko, bidezko eta iraunkorra aldarrikatzen baitute. Alde bien artean adostua eta Saharako herriaren borondatea askatasun osoz adirazteko eskubidea gauzatuz amaitu beharko litzatekeena. Hiru. Arrasateko udalak eskatzen dio Espainiako estatuari eta Europako batasunari EBEko justizia auzitegiak emandako ebazpenak errespetatzeko. Ebazpen horien arabera mendebaldeko Saharako era guztietako baliabide naturalak Saharako herriari dagokio eta haren baimenik gabe ezin ditu inork erabili. Lau, Arrasateko udalak inplikatutako alde guztiei eskatzen die, uke egiteko provokaziozko edo indarrezko edozein ekintzari, eta konpromisoa hartzeko elkarrizketa eta negoziazio prozesuarekin jarraitzeko, mendebaldeko Saharan erreferendumerako nazio batuen misioarekin minurso itzartutako akordioak erabat errespetatuz. Bost, Arrasateko udalak bere lurraldea okupatuta duen herriaren tragedia aitortzen du. Baita basamortuan bizirautea lortzen duten errefuxiatuena ere. Ondorioz, Arrasateko erakunde zein herritarrei dei egiten diegu jarrai dezatela mendebaldeko Saharako eta Tindufeko kanpamenduetako egoera humanitarioa hobetzeko laguntza eskaintzen. Sei, Arrasateko udalak berresten du Frente Polisarioa dela Saharako herriaren ordezkari legitimoa eta bakarra, NBek nazioarteko komunitateak hala onartuta. Interbentzioak, Anuska? Bai, eta amaitzeko gai honen inguruan egia da, eta hau da azken finean EAJ-tik Sahararen errealitatearen eta gatazkaren inguruan urtetan landu dugun eta izan dugun hausnarketa eta adierazpenean oinarritutako mozioa da hau, bai Madrilen erabili deguna, bai Legebiltzarrean, Gipuzkoako batzar nagusietan eta azkenengoz Bergarako EH Bildurekin ere onartuta geratu zena azkenengo osoko bilkuran. Beraz, besterik ez, ez naiz luzatu nahi. Beste interbentziorik? Bai? Ez? Sale? Bai? Hola, bueno, hola otra vez. Escuchando lo que había hablado el Partido Socialista, es que dice que entre la verdad y la mentira existe cuatro dedos. No hay que ir muy lejos, ¿no? Yo creo que tienes que pasarle el del PNV, porque habla mucho de las resoluciones. Porque, ¿te suena el plan James Baker? ¿Qué año fue? ¿Sabes qué dice el plan James Baker? ¿Y sabes quién es James Baker? Que era el enviado especial de Naciones Unidas. Hablaba de la autonomía saharaui durante 5 años. ¿Sabes que nosotros lo hemos aceptado y Marruecos lo ha rechazado? Pero hay una palabra que a vosotros huís de ella. Y es el referéndum y el derecho de decidir. Ahí está la clave. Nosotros hemos aceptado la autonomía marroquí durante 5 años, pero con el derecho de decidir después. Eso de autonomía no es nuevo. Pero vayáis salvando Marruecos. Y luego igualarnos al final con Marruecos. Lo bueno para los saharauis y los marroquíes. Señor, llevamos 47 años en el exilio. No en nuestra. Yo no conozco mi país. Mi país lo defiendo, pero nunca lo he visto. Y eso que tengo 48 años. ¿Y me viene usted a hablar ahora de que lo que tengo que decidir? Y de resoluciones. Había 63 resoluciones de Naciones Unidas. Y todas fracasaron por culpa de Marruecos.
Y sabes que, te voy a pasar un vídeo de Ávalo. ¿Sabes quién es? Era la mano derecha del Pedrito. ¿Y tú sabes qué dice? Que las aguas del Sáhara y el espacio aéreo sigue bajo control de España, como pone ahí el del PNV. Y siguen patrullando hasta la costa del Sáhara. España todo sigue teniendo responsabilidad en el Sáhara. Pero claro, sobre el Sáhara, no sobre los saharauis, que es otra cosa. Y me habla de ayuda humanitaria. Vosotros el PSOE tenéis una cosa, que siempre presumís de cosas que no es vuestra. Y vais echando medallitas. Habláis el otro día el ministro de Relaciones Exteriores de los niños. Hemos traído los niños. Los niños no es un proyecto de PSOE. Era proyecto de Julio Anguita en 1979, cuando era el alcalde de Córdoba. Trajo el primer grupo. Y habláis de mayor ayuda humanitaria. Somos los primeros de ayuda humanitaria. ¿Ayuda humanitaria de qué? Te doy de comer y al otro le vendo misiles para que te mate, ¿no? Así menos comida mando, ¿no? Porque ayer murió un niño de los que venían en el verano por un avión, por un dron. ¿Y qué? ¿Qué va? ¿Le mandas comida o le mandas caja? No habláis de ayuda humanitaria, ¿no? No hacéis callar con una ayuda humanitaria. Es suficiente ya de usarnos, ¿no? Pero ¿sabe qué pasa con el PSOE? Os han visto. Va a pasar lo mismo que pasó en Francia. Claro, ya terminaron la mayoría absolutas y terminaron todo. Y para terminar, disculpen, y gracias por vuestro apoyo, sea como sea la forma. Las formas son muchísimas, pero el apoyo es único. Y el apoyo llega. Y gracias, y mil gracias, y disculpen por todo, ¿vale? Y nada más. Beste interbentziorik, edo bozkatzera pasatuko gara. Bozkatzera pasatuko gara? Venga, ba. Mozioaren alde? Mozioaren aurka? Ai, barkatu ez dut ikusi. Hola, buenas tardes a todos y todas. Perdona, como yo no hablo el castellano ni la euskera, pero la chica va a traducirme para explicar el qué me duele. Ana, jayna hon, el hada el maqam, hada baqit kutkuli, alanna jayna hon, إياك نعبروا إحنا كنساء إتور غارمين أسالترا إما كومي مدوان سخران داغوينا بسات إياك نعبروا كنساء عن هذا اللي يوجعنا كنساء صحراويات عشنا مراحل طويلة في اللجوء في الشتات فعلنهم نساء ومرقوا عن ديارهم ظلما وعدوانا من 75 اللي عادت كاسي اعلنها 50 سنة اما كومة سخراوي سفريتو داو غوصة اوصو تشارك اسكو ارتي اسكو اتا اما كوميك اتا باي غيسونك بانيا غيياغو اما كوميك غالدو دوتي غوصة اسكو beraien umeak galdu dute lana, galdu dute gauza gehiegi. Eta hori emakume saharaui bat ba, txarto iruditzen zaio eta hori. Ualenna mxena handiyarna menel qazu el maqribi arahu mahu bax iak nabhthu ana ayyuda madiyya li anna hna lukunna li baqien anna n'iishu tahta el qahar
وتحت التشريد ما نعودوا مشينا النهار القايلة نقصفوا من طرف القزاة المقاربة بالقنابل المحرمة دوليا Juan gara Marrokotik ez dauna izan gu Marrokarrak bai esaten dutzagu Sahara Marrokea dala eta ba nahi dugu esan ba gu orain bizi gara Euskal Herrian eta Juan gara Saharatik orain esaten dutela dala Marrokarra baina ez da eta guk ez gara Marrokarrak hori ez dauna izan Joatea gaitik Saharatik ez dauela nahi zan gu Marrokarrak gara eta edo Sahara Marrokarra denik. Uzibet tashridna huwa الحكومة الإسبانية لأن الحكومة الإسبانية هي الدولة اللي مسؤولة عن الشعب الصحراوي واللي قيمت عنه النهار الأول بطريقة ما هي شرعية واللي عندنا كنا الأمل الكبير عنها لهي تعالج هذه الأخطاء الأولى اللي ارتكبت في حق الشعب الصحراوي. Eta gu petsatzen gauela Espainiak guri apoiatzen duzkula, baina lehengo puntutik ikusi dugu ez dauela, ez dugula no recibimos ningún apoyo del Saha, de España. Eta واللي هذا تصحيح الأخطاء هذا تصحيح الأخطاء اللي كنا احنا عندنا أمل عنه يعدل اللي قطعنا إعلنه في ظروف ماضية اللي بان أن هذا الأمل عن الحكومة الإسبانية عنها تقدر تعالج هذا الموقف اللي قطعنا عنه هذا الخطأ الفادح الخطأ اللي عدل بيدرو سانشيز في حق الشعب الصحراوي الخطأ اللي قطعنا إعلنه ما تسمح به الإنسانية ولا تسمح به الأعراف الدولية عنه هو شعب مشرد وقطعا عنه اللي يالته يوقف إلى جانبه هذه الدولة اللي هي الدولة المديرة بالدرجة الأولى Pedro Sánchez eri ez diogo barkatu behar bai gure jendea, bai gure gobernua, bai Espainiak bai mundu guztia esperotez barkatzea esan dauena Pedro Sánchez erekin. Udraik, katana elena, smaet ba'd el-kelimat hon, hada zein handi annik tasharhi, smaet ba'd el-kelimat hon, wulli katana anni shakira ahlhum, illi etwaddah an nazra نظرة هذه المجتمعات المدنية ولا نظرة هذه الأحزاب تجاه الشعب الصحراوي وشكرا عنها ما هي واحدة اللي سمعت بعض الكلمات هون اللي تفرحني وسمعت بعض الكلمات اللي توجعني امين انتون داو غاوسا هونك اتا اسكرك ماتن دي اسكرك ماتن دي سوه اسان دو سوهنا باي هونا باي تشارا بانيا داو دي غاوسا كسان دو تلا امين txarrak direla, eta bera guri, ondo esan da, ez zaigu iruditzen ondo, eta ondo ez zaigu sentitu esan dauena pertsona hori edo pertsona horiek. Umen hadal maqam, nakhtam kalami, be'lenni, nishkar hadhi nnaz kamla, o hadhi l'ujuh kamla li jat, u'lenna talibin minha, i'lenha, تندد بهذا الموقف كامل وتوقف إلى جانب الشعب الصحراوي والمرأة الصحراوية في محنتها وإعلنها مولي توضح لذاك اللي ما هم عانى عنه أراه قطعا إعلنه خاطي في حق الشعب الصحراوي كنساء وكأطفال وكرجال إسكر ريكاسكو دانارين غايتيك إتا إساندو سوين عليكين إسكر ريكاسكو سوين أبويوها إرسيبتزارين غايتيك Eta espero dut Sahara gehiago apoiatzea eta informatzea gehiago. Oh, shukran todo. Oh, gracias todo. Ba, eskerrik asko. Oin bai, posketa da pasatuko gea. Mozioaren alde, mozioaren aurka, abstentzioak.
Bederatzi baiezko, hiru ezezko eta bederatzi abstentzio. Onartua gelditzen da, 17. puntuan, herritar guztiek parte hartuko duten TAO sistema esartzeari buruzko erreferendum bat egitea eskatzeko mozioa, Podemos Arrasate udal taldeak aurkeztutakoa. Kontuan hartuta herritarrek eta eragin plataformak azken hilabeteetan idalari hainbat ekimen aurkeztu dizkiotela, ia 4.000 sinadura eta 374 alegazio TAO sistemari, Podemos Arrasate udal taldeak mozio hau aurkeztu du, gobernu taldeari eskatzeko Erbingo alkatetzaren urratsak jarraitu ditzan eta referendum bat egin desan arrasteko bizilagun guztientzat. Erabakitzeko eskubidea herritar guztien eskubidea da eta uste dugu TAO sistema ezartzeko prozesuak gobernu taldea sustatuta desberdintasun egoera larriak sortu dituela auzoetan eta horren ondorioz arrasteko herritarren artean. Mozioa. Arrasateko udalari eskatzen diogu Erguin alkatetzaren urratsak jarraitzeko eta referendum bat egiteko arrasteko bizilagun guztien artean. Eragin plataformak jasotako ia 4.000 sinadurek eskatu bezala. Gobernu taldeari eskatzen diogu egin dezala erreferendum bat arrasateko herritar guztien artean gure herrian TAO sistema ezartzeari buruz. Interbentzioak, Eva? Bai, ez naiz asko luzatuko, mozioan argi azaltzen dugun bezala, herritar guztiak eduki beharko lukete erabakitzeko eskubide berdina, ez? Eta, bueno, ba, zuek eskubide hau urratzen zaudete. Zergatik auzo bateko bizilagunak bozkatu aldute eta besteak ez? Anuska, esan duzu zure interbentzioan lehen, eta horaren arira, erreferendun honek kontratu bat apurtu beharko zuela. Kontratu hau diru publikoarekin ordaindu da, eta herritarrek erreferendun bat eskatzen badute, ba, informatu herritarrei zenbat kostatuko zauen kontratu hau apurtzea, ez? Eta egin kaso herritarrei, ze hor daude 4.000 sinadura hau eskatzen dutena, ez? Eta beste alde batetik erabaki hori, zuek hartu zenuten, EAJ PSOEk alderdiak erabaki zenuten enpresa bat kontratatzea, orduan hau ere zuen erabakia da. Eskatzen dizuegu, mesedez, herritarrei entzutea eta erreferendum bat martxan jartzea. Oso larria iruditzen zaigulako, herritar batzuk erabakitzeko eskubidea eukitzea eta beste batzuk ez. Eskerrik asko. Beste interbentziorik? Bai, Anduska? Bai, zuk ondo esan duzun bezala, Buen Andrea, Erguingo auzo alkateak egin du galdeketa bat. Egin duten bezala beste eremu batzuetan, herriko honeko beste eremu batzuetan, bakoitzak era pribatuan egin dute galdeketa bat, egia da Erguingo kasuan egin dutela era publikoan. Eta bareiek egin dute. Dana dala, 3.782 galderei erantzun bat eman zitzaien azaroak, 2021ko azaroak 11. Orduak ja ez dira, eta nire ez naiz luzatu nahi, baina bukatzen da egunean, eskuan emango dizut, ekarri dizut erantzuna, erantzun berdina, ematen dizudelako gaur zuri, azaroan emandako erantzuna, besterik ez. Eta guk aurka bozkatuko dugu, zure mozioari. Bai, Joana? Bai, Jolan, atzaldeon guzti, gozatxo bat mod motza, Abuin Andrea, OTA proiektua udal gobernu taldekoa da, eta denok elkarrekin defendatzen dugu. Herritarren eskaereei behar horiek asetzeko aldaketa batzu proposatzea erabaki dugu. Horrela, gure jarrera berretxatzen dugu, eta Podemos Arrasatek aurkeztutako mozioaren aurka bozkatuko dugu bebai. Bai, Maider? Ez, bakarrik esateko Erguineko bozketa edo erreferenduna ez da la pribatua izan. Auzoko alkatea antolatutakoa da, auzoko alkatea ez da pertsona pribatu bat, da Erguineko auzoko alkatea. Eta gero, baliabide publikoak erreztu zaie, orduen ez da izan ekimen pribatu bat. Morrasandreazu, baina hartu legia eta ikusiko zu ze funtzio dauzen auzo alkate baten barruan eta referendunak montatzea ez da bat. Eta udaltzaingoa bialtzia eta baliabide publikoak ematea hori gauzatzeko ez dotela esaten txartu dauenik, eh? Baina ez da ekimen pribatu bat izan. Ez nahi nuen. Izan zaitzez izen zehatza.
Bai, zehatzagoa izango naiz, badakit zaudela beti alkite, oso ondo egiten duzu zure lana, lehen esan dezen didazu bezala, eta bai, beti zaude alkite, esaten dudan hitza horrela ez bada, esan nahi nuena da, ez dala inungo galdeketarik izan udaletxe honetatik irten dena auzoak erabakia, auzo alkateak erabakia, hori esan nahi nuen, hori da eman nahi nion markoa gaiari. Oraingoan ere hitza ez badeta zertatu, barkamena eskatzen dizuet, besterik ez. Bai, Eva. Azkar. Anuskari erantzutea, 4.000 sinadurarekin herriak ez zuela eskatzen erantzun bat. Eskatzen zutela referendum bat. Osea, ondo dago, herritarrei erantzutea, ze hori egin behar da, baina zer nahi duzu, hori balorean jartzea? Eske, en fin, eskerrik asko. Bozkatzera pasatuko gara? Mozioaren alde? Oso nekatuta gaude honezkero eta nabari da. Mozioaren aurka, oin bai, Ibon. Abstentzioak. Amabi ezezko, 8 abstentzio eta baiezko bat. Ez da onartzen. Galdezkeak. Gaur ja berandu da gaur esketarako, eskerrik asko denoi eta bukatu dut ematen dugu osoko bilkura.